Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Gaurko honetan, Ibai Zabaleko uretan izango dira lanak, estropadak emakumeetan, Euskotren bandera izango da jokoan, gizonezkoetan, Ambilamp bandera, berez, Kaiko Arraun elkartearen estropada baita, gaur hemen jokoan izango duguna. Eta Oriako urak alde batetara utzi eta Ibai Zabaleko uretara eta Abran ere, gero noski maniobra kanpokaldeko baliza nolabait esateko, hortxe gara ikusten, zubipetik, hor gora eta bera ibiliko dira, kolgantearen azpitik, eta gaur benetan eguraldi bikaina dugu eta itsasoa beruntz. Batak eta 18 minututan izango da itsasbera eta estropada gogorra eta kale sosketak eragin handia beti bezala. Ea zer dioen Ibon Gaztañazpi gure adituak. Egunon, Ibon? Baita zuri ere, Mikel. Zer diozu ba? Atzoko estropada benetan bikaina, marka eta guztiz, Orion zuen herrian, gaur beste erabateko estropada, atzo kale bakarra guztientzat eta gaur lehenengo albistea beti hemen, kale sosketa izaten. Bai, jauna, eta, goizean, arranpalan eta biligarenean, guztiak aritxeri ziren, mobileak beti izaten dira zutan, baina gaur bereziki zutan, jendeak sosketa eta kalea jakin nahi zuelako. Kontuan erdezagun, Mikel, zuk ondo esan bezala, marea, ordu bat eta 20an izango dela, beraz, gizonezkoen ohorezko txanda botatzerako, ura hil zamarra egongo da, eta, korrontea indarra galduz joango da. Horrez ere esan nahi du, batez ere, Euskotren ligako lauontziei emakumei gehiago eragingo diela korronteak. Indarra galtzen joango da, eta guztiek nahiago dituzte hemen pixkat Portugalete inguruko kaleak. Eta bestetik aipatu, ona etortzen garenean bakoitzean bezalaxe, kaleak ezuagoak direla, eta patroiek eta epaileek eta guztiek gaur bereziki adibili beharko dutela, gaur ere. Erki eta batipate gaur Euskotren banderan, Euskotren ligari dagokionez, emozio ikaragarria dago, bi ontzi ditugu hor leian, banderak irabazten, Zumaia eta San Juan, eta pentsatzen dut hauentzat broma gutxi, liga laburra da gainera, 8 estropada dira, Euskotren ligan emakumentzat, eta Saragandara egunon, pentsatzen dut hauek ez daudela aldaketa asko egiteko, eta ez da txantxetarako batipat bi arraun elkarte horiek, ez da, egunon? Egunon, Mikel, kaixo Ibon eta ikusentzuleak kezkatuta daude, bai estropada eremu honekin eta baita kale sosketak goizean ekarri duenarekin, denek nahi zuten gaurkoan lehendabizikoa edo bigarrena kaso, kale horiek jotze dituzte hemen onenak bezala, eta ikusiko dugu gaurko lehiak zer ekarriko duen, nesketan esan berri dugu, denboraldia laburra da, eta aldeak haunditzea lehenbailen komeni da. Batez ere, San Juan eta Zumaia, lehendabiziko bi sailkatuen artean, oso estu dagoelako kontua, eta baita Ibaika eta Orioren artean ere. Ordezkarien armaia honetan gaude, denak daude berotokian jada, itzalean, izan ere eguzkiak daukan gauzarik onena itzala da, eta gu paraje zinobean gaude, hemen Bizkaia zubia honetan gaudelako, Portugaletan hain justu ere, Ibai Zabaleko uretan, bigarren eguna du errekan txapelketa honek, eta estropadan zehar beti bezala ordezkarien iritziak ekarriko dizkizuegu beti egiten dugulako. Gaur ere KEB ligako estropada puntuagarria dugu Pasaian, 12:30 hasiko da, ez dakinik, emaitza emateko moduan izango garen. Temperatura nahiko goxoa eta eguraldia ere bikaina, Mikel, gaurko honetan. Bikaina bai. Euriaren zain direnak haserre xamar izango dira behar bada, baina gainera botatakoa olakoetan bapatean etortzen da eta hori ere ez da ona. Horein ez da komeni. Hori da. Bueno, Erne, emakumea lanerako pronto, gogora dezagun sailkapena Euskotren ligari dagokionez San Juanek 11 puntu ditu, Zumaiak 10, San Juanek 2 bandera, Zumaiak 1, gaurkoa da 4. jardunaldia, 3. Ibaika 5 punturekin eta Oriok 4 ditu. Eta epailen agindutara kokatzen ari dira jadanik, lehen kaletik Ibaika, 2. San Juan, liderra, 3. kaletik Orio eta 4. Zumaia. Eta haize pitin bat bai, hanen momentroak orain markatzen diguna, 11-12 iparraldetik, eta pronostikoak iragarria zuen, 11 kilometrokoa, beraz, ez dira ez, estadistikarekin eta iragarpenarekin kontrako datuak orain hanen momentroak markatzen dizkigunak, Ibon. Lehenbiziko luze honetan, haizeak kontra izango dute eta korrontea alde. Beraz, arraunlarientzako
baldintza oso gogorrak. Ura oraindik bera doa, indarra handiz, hemen burietan ikusi dezakegun bezala, eta dagoeneko, begira, Ibaika, lehenbiziko kaletik, eta Zumaia, laugarren goltik, enfilazioari eta reparatu, eta Ibaiaren erdikaldera joango dira guzti. Dena prest. Epaimaia jendea lasai xamar. Eta ontziak pronto. Kalerik onena, teorian izan beharren eta teoriari gabere bai, lehenbizikoa, kaskarrena, inor nahi ez duena, hirugarrengoa, halako baldintzetan. Eta estropa beremo ikusita, antzematen da, aizetxoaren eragin egon. Bai. Gainera, hau txarra izaten da, korrontea pera doalako eta izea beste norabidean. Oso gogorra, arraunlarientzat eta gainera, olatuska eragiten du. Urraxaldean eta, hemen ikusi dezakegun, olatuska hau. Ontzilea nahiko egoki prestatuta ditugu. Epaileak hortxeari dira, azken aginduak ematen. Hor, non bai? Bai. Egoera okerragotan bidale dituzte lanera, tarteka egon. Bai, makinatxo aldiz. Ez da txezberdin neurtuta ere. Erne, bandera txuria horretxe. Gora. Bandera gorri ere bai. Bai! Balekoa. Abiatu dira jaun Andreok. Euskotren Ligari, zazpigarren edizio honetan, dagokion laugarren bandera jokoan. 15 segundu. Zumaia eta San Juan jadanik segundu bateko errentatxo hartuta. Balekoa daitera. 20 segundua bete da. San Juan eta Zumaia bi favoritoa jadanik ziztu bizian lehen txampatik ibon. Hori da, segundua, Orio eta Ibaikari, eta atzoko estropa izan daiteke, liga audenaren adirazle. Nola bait, goitik Zumaia eta San Juan, eta oso berdinduta Orio eta Ibaika. Eta gaur kale zozketak, abantalia horiek berdintzen dituen. Eta helburu ezberdinak enteratzaileentzat, batzuk ligari begira asko dute jokoan, beste batzuk Euskadiko txapelketa asteazkenean lekeition, eta aldaketak aztertzen baditugu, eta gaur datuak garaiz izan ditugu, eta begiratu dugu, 3 aldaketa Ibaikan. Hori da, ikuste dute Ibaikak eta Oriok, pixka bat dagoeneko begiratua asteazkeneko Euskadiko txapelketa horretan dutela, eta Ibaikan esate baterako 3 aldaketa. Etxabe guren, Otadu eta Arrot eta Barrura. Eta San Juanen alderantziz, Juan Mari Etxabek aldaketarik ez egitea erabaki du, eta momentuz, Zumaiari eta Oriori 2-3 segundu, Ibaikari 4 horrari da, Bateleren ontzia ongi hasieratik. Etxabek esan digu, astebukaera hau gorriz markatua zeukala, gaurko estropadari ikeragarrizko beldurra ziola, hemen, azkena egiteko ez behar ez delako, eta emakumeia dirazi dela, astebukera honetan, entrenamentuan landuen blokearekin jardungo dela. Bai, eta gainera egokitu zaion kalea ikusirik bigarren kalea, garbi dago, luze honetan errenta lortu behar duela, hori da bestela akabo. Hori da, orain errenta lortu behar du San Juanek, zertako ziaboga eman, eta Ibaikaren kalea aprobetxatzeko. Orain jo behar du San Juanek. Hemen hori jotarrak, hori jon aldaketa asko, ontzi erdia aldatzea erabaki du Claudio Etxeberriak, eta baita patroia ere gaur, Iraide Ruiz patroilanetan. Hori da, ontzi erdia, 6 arraunlari, eta patroilanetan gaur Iraide Ruiz, Nade eta Agirre lehorrean geratu da, eta Mirei Auranga, Urruzola eta Gomez de Segura estriborrean Barrura, eta Eider Zubeltzu, Maria Martinez eta Oian Iraola, horretik. Eta Zumaiari dagokionez, Enrique Manterolak 2 aldaketa, banda bakoitzean bat. Hori da, Laura Jaramillo, 5. tosta estriborrean, Izaro Etxan izen ordez, eta kontraenkean berriz horrean, Olatz Agirre Gabiriari da gaur, Laura Jofizeken tokian. Eta San Juan gauzak garbi dituela, gogor lanean, Zumaiari eta Oriori 4, Ibaikari 6, nahikoa lortu duena, Ibaika lehen kaletik ari da, eta hortxe du aukera San Juanek. Guazen Nagore Osororen hitzekin, maniobrara heldu aurretik, hemen Nagore Osorok, Zumaiaren patroiak estropada aurretik esan diguna. Kaieko atrotoka asku, orduan aldanik eta biharronena etxajun, eta baki hau kale txarrenetak udala, baina aleginak engouz eta intenta baik esagatuko.
Besta, emoten da San Juan eta gu oso fuerte gabizela, eta bebai Ibaika eta hori xeuran hartin bebai zentezimetan gatzen dizela beti. Ikuslintzako liga oso interesanti, eta gutzako bizkat gaur sufriu, gaur disfruta, ordu ikusiko da, momentuz aldoen danak disfrutatea, aldoen biharrik eta honena etxea, eta ia geure favore jauzten dan. 260 metro, baliza hortxe da, San Juanek Zumaiari 5, hori 6, Ibaikari 7, 8, eta San Juan darrentzat orain arte bi garaipen bilduta, gaurkoa oso itxura onarekin, lehen luze honetan behintzat. Oso ona, eta kalea bai, bigarren kalea bera joateko, alegia Abraldera joateko ezin hobea da, baina, Mikel, 4 minutuan, Zumaiari 6 segundo, hori 7, Ibaikari 8, hori arraunean egin gabe ez da lortzen, Hauen helburua gaur garbia zen. Lehenbiziko ziago gara, Ibaikari tarte aliatu, gero bueltakoan, lehenbiziko kalera etortzeko. Eskura dute, posibilitate hori. Ziaboga aurretik, 8 segundu, Ibaikari. Zumaiara dituzue, Zumaia traineru pare bateko atzerapenarekin. Zabaletik, Kiragarri Zabaletik. Zenbat pasa den San Juan? 4:45. Hor segundu mordoska bat. Bai. Larri bilik, hor 3 segundu galdu ditu, Maniobra ez da ez ona izan. Zumaia 7, Ibaika 9, hori ere bai. Ea ba. Orain nolako norabide hartzen duten ontziek. 4:45 San Juanek, Zumaia 4:52, 4:54 Ibaika eta hori orentzat. Pentsa emakumeak 4 minutu eta 45 segunduan ara iritsi direnerako, korronteak oraindik zer indar daukan. Eta orain, logikoena, Ibaika eta San Juan Portugaleteko bazarrera etorriko dira, eta Orio eta Zumaia berriz, ez taldera, are taldera. San Juan darren GPS-a da, hor pixkat galdua, eta ea datu hori, lehen dugun. Bitartean, Sabino Txabegurenekin hitz egiteko aukera daukagu hemen, Ibaikako ordezkariarekin erreferentziak ematen ez da, eguno. Joan arte, joan jitzit ikusten, baina ikusten dugu gaur San Juan aurretik dikua, buelta falta da, zei gertatzen den. Gaur bentsat Zumaiak hori joan parien gaude. Laburra da denboraldia lehenago esan dugu, eta komeni da aldeak lehenbailean ahonditzea, ez da? Dudik, gu nahi dugu ez eskapuitea euskoten handik eta gaur, saltzen gehan aurretik edo eta urbiltzen gehan pixka bat. Alari indartzu da biltza Zumaia eta San Juan. Denok orokorrean, lehen urtetiko nahiak denboak hobetzen dira, urtero denboak hobetzen dira, lehen urteko denboak baina nobitetik guta lare zaila da horrean egotea, bai. Zegi, erreferentziak ematera, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hor dira, San Juan darrak, Nerea Perez, patroi lanetan, eta ikusten dugu garbi, nola banatu diren, bi ertzetara, korrontea saiesteko, 4 traineruak ibon. Zer den Ibai Zabaleko estropa dago, Batzutan, goruntz ikusten ditugu, 4 traineruak, kale batean, alkarri pala joka, eta orain, bi ertzetara. Hau arraunketa ulertzeko beste era bada, bai, tradizio handikoa, niri pertsonalki asko gustatzen zaiduna. Aldeak daudela, bai, baita itxasuan ere. Bai, liga bat jokatzeko, bat gehiago zalantzari gabe. Hemen problema litzateke, egun bakarrera, txapelketa bat jokatzea. Hori da. Hori ezinezkoa litzateke, ez? Erlojupeko erara bai, baina bestela... Hor dira hori jotarrak, aurrera zara. Iñaki Arostegi, egunon. Bai, egunon. Bueno, beste proba bat Ibaian, gaurkoan gainera orain bueltako luzenetan asko sufritzen, ez da? Bai, genekin zerbait egin behar baldin genuen lehenengo luzeko korrinteria aprobetxatu berzala, horra iritsi geha Zumaiakin da Ibaikakin burrukan, baina hortik aurrera bueltako noa kaderi txarrena dakau garbi, korrinte guztia jaten nahi geha, eta oso zaila dakau, bai. Alare, astebukarako balantzea, gaurko emaitza kontutan hartu gabe, beti ere atzokoan, posik. Bai, gudak igu hemen, hori aurten zailkatu gauzko eskotren ligan, eta hor burrukan ibili berdeula, beti hortxe gabiltza, ez? Neskako gaundiakin daude, ambizioakin, egun poli bat noiz etorriko zai, gaur kale zozkenekin bagenekan esperantza hori, baina ez da duki sortikan.
Baina bai, esate dizut, beti ilusioekin, estropa guztietan jutega ilusioekin, burrukarako prez, eta bueno, hortxe. Ja ba, egun handi hori laster iristen den, eskerrik asko Iñaki. Venga, ba, eskerrik asko zuei. Arrostegi jaunaren balorazioa, San Juan garbi aurretik, baina Ibaika lau segundora. hor gertatu denarekin, ba bueno, hortxe orain epaileak gainean izango dute, eta hor galdutako segundutxu horiek benetan garrantzitsuak izan dira, eta Ibaikak orain du aukera, lehen kale horren jabe izan da, ba atzetik aurrera estropada egiteko, ibon. Hori da, lehenbiziko kalea aprobetxatu behar du, ba San Juan pixkat baborrera botatzeko. Begira, San Juan Ibaikaren kaleti dator, Bai, eta Zumaia ere estutzen ari da, Bai, Zumaia estutzen ari da bere laugarren kale. Zumaiak dagoneko babesa bilatu du, argi eta garbi. Zumaiak babesa bilatu du, eta orain, San Juanek zabaldu egin beharko du, epaileak bidali egin du, eta korronte gehiago izango du. Eta Zumaiak berriz, babesunea orain. Bai, eta gainera gerta Ez da daiteke, bukatu hau, urbil ikustea San Juan darrek Ibaika, eta Zumaiak bestaldetik bere estropada egin, eta aukera izatea. Gerta Argi, daiteke. hau ez da eta bukatu. Zumaia urbil, 2 segundu besterik ez. Eta orain San Juan darrak datozen lekutik, nabarmen korronte gehiago daukate, Hor sufritzen ari dira. aberia Ziabogan egin dute. Ziabogako 2 segundu horiek edo 3, ez dakigu zenbat izan diren, hor numait, 11 bat gutxi gora bera. Hori da. Hori erabaki horra. Zumaia, segundu bakar batera Segundu urbildu da bakarrera. bere laugarren kaletik, eta hau ez dago erabakita. Eta korronte gutxiago orain Zumaiak, argi. Eta San Juan darrek ezin dute, epaileak gainean dute, Zumaia pare-parean da, eta banderaren bila atzetik aurrera Zumaiarra. Handa, Zumaiarrak aurretik, Zumaia bai, Zumaiarrak aurretik, eta claro. bandera haientzat izango da. Zumaia atzetik aurrera etorri, eta Euskotrene bandera Telmo Deurontziarentzat. Eta bentajarekin gaina. Garbi, batelerak, San Juan darrak bigarren, eta hemen da orain lehen kaletik, Ibaika. 10:24 Zumaiarentzat, 11 bat bukaeran Zumaia San Juani 10:37 San Juan darrentzat, 10:41 Ibaikak, eta oraintxe heldu da Orillo, 10:55 Orillorentzat. Honek esan nahi du, gaurko garaipen honekin Zumaiak lidertza hartuko duela. 2 bandera San Juanek, 2 bandera Zumaiak, azken eguneko garaipen horrek balio handiagoa du, eta beraz puntutan berdindurik, baina lidertzari dagokionez aldaketa nolako komeriak estropada eremu honetan ibon. Hauxe du Ibai Zabalonek, pentsa, San Juan aurretik zetorren 3 segundu, lehenbiziko kalean zegoenean, epaileak nire ustez ondo bigarren kalera bota du, eta minutu terdi 2 minutuan, Zumaiak 6 segundo azkarrago egin ditu. Pentsa, zein den korrontearen indarra hor. Eta argi eta garbi San Juan darren aberia Ziabogan izan da. Luis Mari, goikoetxea, egun hon, bihotzekoak eman behar dizu ala. Bueno, uste emateko muko esala, baina, bueno, nahiko ondo, guztua eta ondo, estropa agarra induen. Zorionak, atzetik aurrera eginaz, bigarren luze honetan sekulako demora markatuta, eta aurre hartuta San Juani. Bai, bentaja handia eraman du beraz, 7 segundokoa, baina, bueno, geho rekuperatu induen, eta gaina bat atea, bat uste dela, eta, bueno, igual da, irabazteko nahiko da, segundo bat, eta oso ondo, oso guztua. Eta hori hasi aurretik, Nagore Osoro etzegoela oso konforme tokatutako kalearekin, Bueno, beti da, zoz esan barra, ez? Da, bueno, nuga gehiago zer esatea, eta kale txarretik gane irabaztenik agin berdu. Habilidade honezko, guain, ezin danean ezin da, baina nik uste, habe goi biztaino baliatze, jala guain digan. Banderaz gainera, lidertzan ere aurreneko tokia lortu duzue berriz ere. Bai, punto berdinetan, baina, bueno, aurrena badude, eta, bueno, horrei heltzeko mugu egiten deun, ez da arraza, baina, bueno, saiatuko geha. Zorionak. Vale, eskerrik asko. Uztailean orainik beste 2 estropada izango dituzte jokoan, datorren asteburuan, Nojan Larumatez, Getxon igandean, eta gero abuztuan, 15ean eta 16ean Zarautzen izango dute amaiera Euskotren Liga honetan. Beraz, erdira helduta, eta hauxe da sailkapenak agintzen diguna, Zumaiak 14, San Juanek 14, Ibaikak 7 eta Orillok 5 puntu.
Beñat Eizagirre daukat hemen, San Juan derren ordezkaria. Bueno, lastima, azken luzean aldein zaizue garipena. Bai, pena izan du da, Hemengo kale honetan baki zara zerfesta egoten den, eta zoritxarrez eduki dugu orleia bat iztua Ibaikakin, eta hori aprobetxatuta Zumaiak aurrera jondu, Pareta begatuta jonda, eta horra eta dugu denbora guztia azkeneko 500 metrotan. Bai, eta hori lehenago esan diote Goikori, esate baterako Nagore Osoretza egon oso konforme hasi aurretik tokatutako kalearekin, laugarren kale horrekin. Ez, hasiera batean, zoria guri eman digu guri, azken finean Ibaikasekan kalerik onena, baina gure lehia, behaiak aprobetxatu dute, hori aprobetxatzeko, ez? Sailkapen nagusian ere, berdinduta puntuetan aurre hartu dizue Zumaiak orain, berdintasunera batekoa da, ezin ukatu hori. Bai, egia zen ikusteko oso polita dago, berdintasun guztia dago, eta benetan hori lehia polita ikusiko dugula. Zoritxarrez, kendu indigute lehenengo pustu hori, baina datorren astean berriz ere bateko lehia. Eskerrik asko. Hortxe beraz, favoritoen hausnarketa, Goikotxea jauna posik, eta egia esan, San Juan darrentzat gaurkoa, nire ustez, estrategikoki, ongi prestatutako estropada, Txaberen lanak alde horretatik ez du aitzakiarik, eta maniobran egin dute hor pekatutxoa, Ibon. Hori da, maniobran zer galdu dute, azken luzean, bigarren luzean alegia, estribordera etorri eta lehenbiziko kalera joateko aukera, eta alako baldintzekin, hori erabakigarria da. Laugarren kalea, gaur ez da honena, baina ez da itiruditen txarrena ere ez da izango, iruti joan edo laugarren goti joan, alde dezentekoa egiteko. Laugarren kalekoak ura bera dela zer du, sortziaren formako ibilbidea egin behar dela, eta korronta egin da, metro gehiago egin behar direla. Horein, bukaeran ondo aprobetxatu dute Zumaiarrek, han zulora sartu, eta han ia ez dago korronterik. Han meandroak egiten du, ondoa ere gutxiago, baina bate korronterik ez. Eta petxa, minutu terdian 6 segundu gendu izkio. San Juanik. Bere bigarren kaletik, lehenengo luzean, Zumaiari 7, Ibaikari eta hori 9. Eta gero, bueltan, azkarrena Zumaia izan da, Ibaikari 5, Ibaika lehen kaletik joan da, San Juani 10, hori 18, ia 19. Eta San Juanek, Mikel, epaileak, bere norabidea zuzendu dionean, metro gehiago ere egin behar izan ditu, eta epailei askotan egurra ematen diegu, baina ondo aritu da. Lehenbiziko kaletik, zijoazen bi treneruak, askotan bat baborrera eta beste estriborrera bidaltzen dute, eta gaur oso ondo, egin behartzuna egin du. Hortxe doaz beraz Zumaiarrak, bandera bila, eta lidertza ere eskuratu dute. Euskotren bandera. Eta horreka ikaragarriarekin doa, Euskotren liga. 2 garaipen San Juan darrentzat, 2 garaipen Zumaiarrentzat, eta ea, datorren asteazkenean, 2 favorito hauen artean, Euskadiko txapelketan Lekeition, ea ze gertatzen den, Ibon? Hori da, txaso zabalean, Lekeition, estropa eremu ura ere oso berezian, eta bestetik aipagarria gaur Mikel Lakaso, Ibaikak eta Orion arteko berdintasun hori ere, Ibaikaren alde erori dela. Nagore Osoro, Euskotren bandera astinduz, eta Zumaiarrentzat egun ederra gaurkoa, txapelketak aipatu ditut, eta Gipuzkoako txapelketan ere Zumaiak San Juani 9 atera zizkion, ero 3. Orio, 4. Ibaika. Ea, asteazkenean, Lekeition izango da hori 6:30 aurreran, izango da zuzenean Euskal Telebista, eta gogoratu, estropada hauek internet bidez, eta gure nazioarteko kateen bidez, ETV-sat eta Kanal Baskoren bidez mundu osora zabaltzen ditugula. Eta baduzu aukera baita ere, traola berezi badugu, estropadak EITB, zuen komentarioak egiteko, eta estropaden jarraipena egiteko, aste osoan zehar. Arrauna gora! Zorionak Zumaia, Nagore Osoro, posposik, bandera astintzen arraunariak ere bai, eta gogo galantarekin joango dira entrenatzera bihar, Ibon. Hori da, eta estropada honek erakutsi du beste hemen bukaerara arte ez direla kontuak erabakitzen. Bazirudien, 7. 8. minutuan, San Juan darrek bandera San Juan darrena zela, baina hemen bukaerara arte jarraitu behar da, bai itxasoan eta baita hemen ere. Zorionak beraz Zumaiarrei, bandera eta lidertza lortu dute, baina San Juanekin duten buruka ikusgarria izango da. Urrengo erronka emakumentzat, esan bezala, asteazkenean Lekeition Euskal Herriko txapelketan. Iragarkientzat tartetxo bat eta berehala
San Miguel ligari zabalduko diogu gure leio. Agur bero bat Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Portugaleten gara gaurko honetan, ambilanpe bandera orain jokoan gizonezkoentzat, San Miguel ligaren 7. jardunaldia da gaurko honetan, txapelketekin lotutako liga jardunaldiak ditugu hauek, astean zehar, Gipuzkoa eta Bizkaiko txapelketak datorren asteazkenean, Euskal Herriko txapelketa, noski Euskaldunon ikuspegitik, Kantabrian ere bai, txapelketa Kantabrian gainera, aste artean izango da. Kantabriako txapelketa Pedreñako uretan, eta Galiziarrak Bilaxoanen izango dira asteazkenean. Eta noski puntu garrantzitsuak ere bai ligan, banderak, begira zelkapena, Hondarribiak 4 garaipen 6 jardunalditan, bentaja handia, Urdaibai atzo 4. izan zen hori jon, eta puntuak gora, 11 puntuko altxorra du orain Ama Guadalupekoak, eta hori jo 3. Tiran 4. 59. Gero, 5. Kabo, jarraian Kaiku, San Juan eta San Pedro, azken lautokitan Astillero, Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu. San Bertolameu, orain arteko estropada guztietan, azkena zulotik irtetzeko komeria handia beharko ditu, asmatzea, itxaso zabalean eta aurkaria gatzean geratzea, eta hor tartean beste arraunu elkarteren bat sartzea. Ezinezkoa, ezinezkoa, ez da matematikoki, gerta daiteke, baina itxura txarra hartu du demoraldiak Meirako gizonentzat. Entrenatzaile aldaketaren kartutxo ere bota dute, zerbait ematen du gora egin dutela, baina hor astebetean, 15 batean, zaila da, kirol honetan mirari ikaragarriak lortzea, are eta gehiago estropadak ibaian baldin badira. Ibon. Bai, argi eta garbi. Kike Lopezen eskua esan daiteke, antzeman dezakegula, arraunkeran ere bai, baina horratzo genioen. Problema beste bada, eta 6 estropadetan, 6etan azkenak egin duenak, horre nik ez treniro hori gutxiago da nabarmen, eta beste kontuan, Miguel. Kirolean normalean, matematikak aipatzen direnean, hori kontu txarrak izaten dira, horiek. Amildegian dagoenak egiten ditu kontu horiek. Hori da. Zurinagak patroien zailkapenean 9 puntu ditu, Irakoitz Etxeberriak ere bai, eta San Juan Darrek, Ormazabolek eta Perezek 7. Begira anemometroak zen markatzen digun, Iparra, eta 12-13ko indarrarekin. Ura bera oraindik, hor balizan ikusi dezakegunez, Utian. Berandu heldu diren ikusleentzat, hasieran plazaratutako datua, gaur itsasbera, ordu batak eta 18 minututan, beste 50 minutu bai. Oraindik tira egiten du nabarmen. Eta emakumeen txandan bezalaxe, haizea, norabide berdinarekin lehenbiziko luzionetan, kontra izango dute. Lehenkaletik Zierbena, 2. San Bertolameu, 3. Portugalete, eta 4. Kabo. Atzo etzen, egun ona izan Kabokoentzat, pixkat burumakur ikusi ditugu, Benedikta inguruko kaian, baina askoz gehiago dira, eta favorito garbiak noski txanda honetan azkarrenak izateko. Hor dira lau. Epaileen agindutara zintzu. Laurak erdia bilatuz. Zierbena eta argi hasiera honetan, epaileek ere adibili beharko dute. Quietos, preparados. Preparados. Ikusten ditugu. Zierbena pixka bat aurreratuta. Baina hortxe dira. Ea ba. Bandera txuria gora. Bandera gorria goian. Orain, bai! Vale, está inor Juan. Zabadoaz, garbi Zierbana, 2. kalearen bila, aldu neurrian. Hoi da, begira Jimeno arraun altxata. Zer den, Gainerako 3 patroiek arrauna sartuta, eta Jimeno galtxata. Portugaletek hartu du, burua, San Bertolameu ere hortxe.
Badakizue, Samertolameu bigarren kaletik, Portugalete hirugarrengotik. Zerbait beharko du Portugaletek, postu arriskutsuan da, playoffeko tokian. Goazen aurkezpenekin, Skifaiak hementxe, Zierbena, gaurko honetan Zuntzunegik, hiru arraunlari eta patroia aldatu ditu, Ibon. Hori da, horixe lehen ere aipatu dugu, Iker Jimeno, Karpintero lehorrean utzi, eta Kantabria erratzeko txopan, eta esan dezagun, Zuntzunegi horixe ari dela. Bi hiru aldaketa egiten, gaur Carlos Garcia, Buxan eta Paul Galdiz barura, eta berak oraindik hanketi jarraitzen du. Estropada eremuaren erdikaldetik, orain duten abantailatxo aprobetxatu nahian, Portu eta Samertolameu ligako apalenak, Zierbena 2 segundu galduta, lehen kaletik eta Kabo laugarrenetik 3 segunduko atzerapenarekin, baina hauek burua erabili behar dute. Hori da, Kabo aurten ez da, lehenbiziko luzea ez da bere luzerik onena, eta atzera geratzen ari dira, baina kalerik onena ez daukate ara joten. Orain, iruditzen zait, Kabo kakaso, erdialderago etorri beharko lukeela. Begira, ondi doazen laguntziak. Ia kale bakarrean. Hor dira, jaun Andreo. Eta hemen Portugaleteren aurkezpena, Samertolameuri dagokionez 2 aldaketa egin ditu Enrique Lópezek, eta Portugaleten gaurko honetan Angel Gomezek 3 aldaketa, patroia eta 2 arraunlari. Hori da, patroia Xabi Rodríguez, gaurratzeko txopan, hain ondo ezagutzen duen ibai honetan, patrontza lanerako. Atzo, estropada nik uste dute txukunetik gorako egintzuela Portugaletek, eta beraz, Gomezek erabaki du, gauza gutxi mugitzea. Eta Meira, estropada buruan oraindik, Enrique Lópezekin hitz egin dugu pitin bat, estropada aurretik, eta, gizona alai animaturik, metro gutxi eginda, ontziak hartzen duela abiadura, eta alde hortatik mutilai, pixkan motibatzeko eta erabili duela hori, GPS askoan hartuta, eta horrela jardun direla, baina ikusten du, neguko lana edo, bere ustez falta duela, ontziak, eta horri orain buelta ematea oso zaila. Eta orain arteko 6 estropadak, Meiraren 6 estropadak azertuta, horixe ikusten da. Estropada homogeneo osoatu bat ez duela egiten, eta lehenbiziko luzea, 7-8 minutu ondo, arraunean eta ere txukun, begira, baina gero, erori egiten dela ontzia. Kabok ere 2 aldaketa, Meirako ezela, espaldan hain zuzen, eta Samertolameu da buruan, Portugalete segundu batera, hala ere, 3 segundutan dira ontzi guztiak, eta pantailara ekarriko dugun protagonista orain, Angel Gomez da, Portugaleteko arraunlari eta entrenatzailea, San Miguel Ligan aurten dugun entrenatzaile kantabriar bakarra. Bueno, esperamos amarrarnos un poquitín al pelotón de cola, ¿no? Como hemos hecho ayer, ¿no? Intentar no bajar los brazos, no despegarnos de Zierbena, intentar mantener la distancia con Meira y a ver si conseguimos dar ese pasito para adelante que nos hace falta para meternos en el pelotón, ¿no? No, si una cosa tiene buena este equipo es que somos muy cabezones, el equipo está bien anímico, hemos estado todo el año preparados porque sabíamos que iba a ser difícil, que iba a ser una guerra regata por regata y no vamos a bajar los brazos. Beharrezkoa da, zailkapena ikusita, buru gogor eta temati jardutea. Ez dago besterik, kirol honetan. Begira, Samertolameu oso txukun, Errekuperatu da Kabo bera ere bai. Argiziagoak, korronteak tira egiten du eta. Begira, Meira pasa. Pasa desiente. Meira nora joan naiz. Ne Maria. Zer den, 4 minutu terdi jo eta go. Kabo ere bai, Kabo ere bai. 4 minutu terdi jo eta go, gero maniobran galtzeko. Hori 4:31 Portuk eta Zierbenak, 4:32 Samertolameu eta Kabok 4:33 eta orain Zierbenak hartu du estropadaren burua igo. Hau Meirarentzat ere ez da txarra. Modu honetan Zierbenaren atzetik jarri bai daiteke eta lehenbiziko kaletik Zierbenaren uera aprobetxatuz etorri daiteke. Akaso ez da txarra izango Meirarentzat, Ikusi egin beharko dugu mugimendu hori egiten duten. Eta Kabo, 6-7 segunduko atzerapenarekin, lehen luzearen azken metroietan errekuperatutakoa maniobran galdu egin du. Pikutara joan, pikutara, maniobraren bila joateko metro gehiago egin ditu,
Kabok ala ere errekuperatu egin du, baina maniobran bota egin du, eta orain berriro ere, hor areta inguruko molla hori bilatzerakoan metro gehiago egin behar, Kabok. Begira, nik uste dut orain, hain zuzen ere orain, Meira Zierbenaren Uberaren bila joango dela. Aprobetxatu dezake Meirak, gaur. Joaquin Rodríguezekin hitz egiteko aukera izango dugu orain, Kabokoen ordezkariarekin, bera bakarrik dago eta referentziak emateko. Buenos días, Joaquín. Hola, buenos días. ¿No habéis olvidado la regata de ayer? Nunca se olvida. Las regatas, sean buenas o sean malas, nunca se pueden olvidar. Siempre están ahí para mejorar. Hoy estamos viendo que habéis marcado el peor tiempo en esta primera ciaboga, todavía falta regata, está claro, pero os habéis pasado un poco, ¿no? Sí, un poquito para coger, hemos intentado coger otra boya, otro carril, para poder coger mejor la boya. Ha salido un poquito mal, pero bueno, espero que ahora en el siguiente largo ya recuperemos completamente con los demás. ¿Cuál es la clave para obtener un buen tiempo en este campo de regateo? La clave aquí es muy difícil porque las 3 tandas van a ser 3 regatas completamente distintas debido a la marea y al viento, y bueno, y ya las boyas eso ya es otro tema aparte. Mucha suerte para Cabo, Joaquín. Gracias a vosotros. Atzoko egunez egindako lanarekin minduta ziren Kaboko gorriak, hitz egin ditut Gustavo Vázquez entrenatzailearekin gaur Benediktan, eta triste, baina demoraldi bikaina egiten ari direla esan diot, eta bai, baina atzokoa hor dago. Hori da, orain arteko mailarik kaskarrena atzo eman zuten, eta Kabok, begira hor ikusten dugu, orain dagoeneko areta aldeko babes hori orain bai, orain aprobetxatu dezake. Lehen Zumaiak egin duen bezalaxe. Eta, nik uste dut, Meirak oraindik aukera baduela, oraindik ere Zierbenaren atzetik jartzeko. Zierbena buruan, San Bertolameu irura eusten eta Jimeno entzuten dugu. Bero eginda. Eso prueba, boten a Vega. 1, 2, acá. ¡Vámonos! ¡No le hagas tú la copa! Transmititu gizonak, ahotsak indarra, Ez da lo eta despistaturik izango hor inor, Hau, Miguel, nire eritziz San Migueligan dagoen patroi handienen arteko bada. Eta ez dakit kasualitatean edo zen, aurten ere, sartzen duenean, estropadari kaskarrenak ez dituzte egiten orduan. Eta itxaso zabalerako Karpinteroren patroi kontxa eta irabazitakoa. Egokia. Ezer kendu gabe Karpinterori, lehen urtean bera izan zen, patroirik onenaren zailkapenean. Baina hor nolabait oso elemento kuantitatibo asko erabiltzen dira patroien zelkapena finkatzeko. Hain zuzen, eztabaidarik eta izan ez dadin. Baina badira elemento kualitatibo asko patroi baten lanari buruz iritzia ematerakoan. Eta nire ustez behintzat, Ibon, horiek ezin dira baztertu. Hori da gutxiagorik. Esate baterako, arlo psikologikoa, motel dagoen mutila nork animatzen duen, edo oztu behar dena nork oztu duen, edo nork gogortzen duen balantza, edo olatuari nork hobeto eskatzen dio. Hori neurtzea dia ezinezkoa. Begira Kabo nola etorri den. Kabo, esan digu bere ordezkariak, etorriko gara, eta baita etorri ere. Zierbena eta Kabo estropada eremuaren biertzetatik gora, eta Meira nahiko txukun bigarren luze honetan ere, Portugaleterentzat okertu dira gauzak. Portu apalenen txanda honetan laugarrena da, eta dena eman beharko dute urrengo luzean. Hori da, eta egoera honetan nabarmen, hirugarren kalea indak askarra, egoera honetan. Eta niri iruditzen zait, Meira gera aukera bazuela pixka bat, ungorago etortzeko, lehenengo kalerago etortzeko. Kabo bera, aurretik ez, baina ez da, partean. Segundu bateko tartean dira. Haze balantza Zierbena. Zierbenarentzat 9 eta 59, irteran ere Zierbena Kaboren aurretik. Meira kondo justu hartu duzkiagoa. Meira eta Portu pare-parean. 9 eta 59 Zierbena, Kabok 9 eta 50, San Bertolameu 9 eta 55, Portugaletek 9 eta 57. Eta begira orain Zierbenaren maniobra. Badu terrenta, 7 segundu San Bertolameu
eta banoani erditik. Hori da, erditik, korrontea aprobetxatze aldera, nabarmen. Lehenbiziko kaleak hori du, maniobrak oso natural egiten direla, ura bera doanean. Eta kabok berriz orain, bai, erdia aprobetxatuko du, baina gero, bere palizaren bila joaten denean, metro gehiago egingo ditu. Baina garbi, opari ikaragarria, Zierbenarentzat. Eta orain eutxi behar duena, Meira da, San Bertolameu. Hirugarren luze honetan, ondoko kaletik Portugaleteri eusteko gauza bada, azken luzean aukera izan dezake. Zierbenak kabori orain 3-4, eta 9 segundura dira San Bertolameu eta Portugalete. Portugaleteko ordezkariarekin gaude hemen, Aitor Uribarrirekin hain zuzen ere, eguerdion. Eguerdion, bai. Lehendabiziko luzean eta lehendabiziko zeabogan denborarik onena Portugaleterentzat, baina kaso orain pisa gehiago sufritzen nahi zaret, ezta? Bai, badakigu zer gertatzen da hemen gure errekan kalearekin eta gure kalea ez da hobea gaur. Bai, hori galdetu behar nizun, kalearekin konforme? Konforme egon behar dugu, baina ez da hobea. Gure asmo kale bat edo bi egiteko, baina 3 izan da gurea eta konformatu egin behar dugu. Hoi etxeko mendira hemen onenak gaurko baldintzekin, ez da, lehendabiziko kalea eta bigarrena eta hirugarrenetik akaso gehiago kostatzen ari da. Nire ustez baietz. Argi dago hori, argi dago. Beno, aldez aurretik, estropadasi aurretik entrenatzailearekin egon gara, eta animoz ondo daudela, esan digu. Bai, ekipoa ondo dago, animoarekin ondo dago, denak animatua, eta hori importante da, denboraldia oso luzea da, eta orain esaten da playoffera oso hurbil daukagu eta prestatxo egin behar dugu, eta importantea da ekipoa ondo egotea, animatua, eta hori lortzen ari gara. Sorterik onena Jarrieran zat, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Burruka estua, San Bertolameu eta Portugaleteren artean. 11garrena da Portugalete, 13 puntu ditu orain artean, San Bertolameu estropada guztietan azkena, eta San Bertolameuko entzat gaur, motivazioa da, hoixe, momentuz ez direla azkenak, 3. luzean direla, eta biziri daudela. Orain eutxi behar dio, Ziago gara, baliza abantaila honekin heldu ezkero, azkeneko luzean, aukera izan dezake, nabarmen izan dezake. Eta kabo orain segundu bakarrera jarri da, baina normalena da, orain, azkeneko minutuan, normalena. Metro gehiago ditu, eta balizan Zierbenaren atzetik izatea. Zierbena berriz, erdi-erdirik, eta begira detalia, Jimeno, alduen bakoitzean, arrauna altzata. Arrauna altzata, Zierbenako patroia zertako, balik eta hori ere, nola baite, arintzeko, ligertzeko. Zierbena kabo, segundu batean, eta gero atzetik Portugalete San Bertolameu, hauek ere segundu bateko tarte. Oso polita leia, eta kabo Zierbenaren parera etorrita, eta Portuko orain aurre hartu dio San Bertolameuri. Zierbena berriro ere aurretik. Anemometro ere oso dantzari. Hor abarrako uretan. Kabo Zierbena. Hor itxasoa ere ez da, oso urrutin Mikel, eta itxaso handiak direnean ere, hor, koparerako eta ez, baino mugimentua antzematen da hor kanpo aldean. Gogoan dut nik, Norberto Torres txirri handia, Kaikuko patroia zela, Getxoko bandera bat jokoan da, hor, Abran, nolako olatua, bueno, ikaragarria, Kaiku handi gura, kortaren lehen garaian, ikaragarria. Beraz hor, Abrako uretan olatua, ederrak, tarteka. Zierbena begira Ziaboga, eta berrogeita amaika, kabo orain ere, kanpoko palizan pasa. Eta askotan korrontearen eragina izaten da. Portu ere bai, begira. San Bertolameu, begira korra bantalia gandioz. San Bertolameu, segundu bat eta erdi, bai. Zierbenaren zat 14 eta berrogeita amaika, Kabok 14 eta berrogeita amabi, Portugaletek 15-0-0, San Bertolameu 15-0-1. Ea orain. Nabarmen, begira, lehenbiziko kalera.
lehen balien. Eta orain Portu, laugarren kalera joango da, eta orain egingo ditu, metro gehiago Portugalete. Lau segundu, Zierbena Kabori. Boska polita. Hor kontua da, orain Kabok, Zurrukaren molia uste dut, izena duela, Anare taldeko molia horra iritxartea zema galtzen duen. Gero, arkere, babesa izango baitu. Alberto Meirarekin gaude hemen, Samerto Lameuko ordezkariarekin. Buenos días. Buenos días. Estás sonriente hoy, ¿acaso estáis dando una mejor imagen? No, ayer también lo intentamos, el primer ya, como te dije, el primer largo aguantamos, el segundo fue un poco, bajamos un poco las fuerzas. Hoy lo estamos intentando, ya aguantamos 3 y estamos ahí luchando sobre todo con Porto, que se nos escaparon Zierbena un poco, tal, pero bueno, como ayer lo estamos intentando y lo seguiremos intentando. Calle 2, dicen que es una de las mejores. Sí, para abajo lo estaba demostrando en el primer largo y ahora también a ver si somos capaces de aprovechar tirándonos a la calle 1 en la llegada y a ver si somos capaces de mantenernos esa lucha con Porto. ¿Qué te parece este campo de regateo, Alberto? Bien. Lo que pasa es sabemos todos cómo dependiendo de las calles podemos ganar más para abajo o a la subida, pero bueno, un campo excelente. Suerte. Vale, gracias. Zierbena Kabo. Etorriko alda Kabo, Ibon? Bai. Nik uste dut orain Kabok Zierbenaren kalea baino okerrago ez da une horretan. Kaboren ziagoa. Zamerto Lameu eusten Portugaleteren aurretik. Bai, baina Portugalete orain dagoeneko babesgunean sartua da, eta orain 4 treneroa datoz babesetik, 2 treneru Portugalete aletik eta beste 2 areetatik. Kaboren bukaera gaur. Gaur ere erronka badute, begira. Laurak, babesetik. Bukaera Zumaiarrek egin dute. Hori da, eta emakumeen txandan, haiek bai, atzetik aurrera. Orain Kaboko gorriek ere, asmatzen duten. Zierbena buruan. Begira, Samerto Lameu, Porturi, treneru badagoeneko. Hauxe da, momenturik onena. Hori da. Moainako arraulari hauentza. Zierbenako presidentea daukatemen, Herrerias jauna. Egunon. Egunon. Bueno, parece que está dominada esta tanda, ¿verdad? Bueno, dominada no, aún falta medio largo y ahora a la 4 yo creo que del puente para arriba tiene más ventaja porque aquí hay un poquito corriente en contra de la bajada del río, pero bueno, esperemos a ver si somos capaces de aguantar la tanda. ¿Ha tocado la mejor calle? Bueno, yo creo que es una calle buena, yo creo que también la 4 no es calle mala, yo creo que hoy los dos extremos son calles bastante mejores que los centros. Vemos a José Manuel Ortiz dando las referencias totalmente fuera de sus casillas, Hoy una victoria en esta tanda sería muy buena. Hombre, claro, es muy importante para nosotros, a ver si empezamos a entrar en remada y asentamos un poco la temporada y poco a poco vamos para arriba. Suerte para Zierbena, gracias. Casco. Kabo badator. Bai, eta Herrerias jaunak esan duen kontu batekin guzti izadoz nago. Hor, Zubipetik, Bizkaiko Zubitik, ona segurazki babesak gehiago du, 4. kalean. Hor bai, babestekirik garbien da. Nik orain, Kabo eta Porturen alde, jogatuko nuke, bien alde. Kabo etorri da Zierbenaren parera, eta Portu Samerto Lameuren parean da baita. Hori da, eta hemendik eta bukaera arte Zierbenari beste nik uste, segundo bat, 2 jendu beharko lizkiokeela. Zierbena ere kerrarako dago, Zutzen ari da, dena eskatzen du, Iker Jimenok, hor da. Portu Samerto Lameuren aurretik du branka. Eta Kabok ere bai, segundutxo bat zartu dio Zierbenari. Oso bukaera ona dute gainera Galiziarrek. Beste bat, orain. Atzokoaren ostean arantza ateratzeko aukera hementxe. Kabo, Zierbena, Portu, Samerto Lameu. Ikusian momentuaren datoa, 16 kilometroko abiadura aitzeak. Kabo! Bai, Kabo! 4 segundu bai azkenean, 19:45, Kabok. Eta Zierbenak 19 eta 59. 4 segundu Zubitik barrenera. Portugalete orain, bai jarrilera. 20 eta 12,
Eta orantxe San Bertolameu 20-14. Ez dira urruti bili, baina San Bertolameu gaur ere azkena, oraingoz bere txandan, noski, beste biak jokatu gabe ditugu eta. Kabok erreferentzia txanda honetan, 19:45 Zierbena 4 segundura bigarren, Portu 17 hirugarren, San Bertolameu 19. Jaun Andreok babeslentzat tartetxo bat eta berehala bigarren txandan, lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik Astillero, laugarrenetik San Pedro. Ambilan bandera dugu hemen jokoan Ibaizabaleko uretan. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi, Ambilan bandera dugu. Gaur jokoan San Miguel Ligari dagokion 7. jardunaldia gaurkoa eta momentuz Kabok markatu du lehen txandan denborarik onena 19 eta 54. Hori hobetu behar dute orain arituko direnek eta gero orezko txandan izango direnek. Gogoratu orezko txandan Hondarribia, Kaiku, Orio eta Urdaibai izango ditugula lanean. Eta orain bigarren txandan, lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik Astillero, laugarrenetik San Pedro. Eta ura, oraindik, behera. Korronte ez da geratu oraindik. Arra eta murri batea. Aginduak ematen lehorretik epaileak. San Juan behar bada, edo bestela Tiran atzera goz. Tiran aurreratu beharko dutzateke. Aguante pixka bat. San Juan egongo da. Zortxo eta aurrera golen ere Zierbena horrela zegoen. Baina ez da txabera, agian. Bigarren guia ere ematen du zentimetroren bat edo egon daitekela. Atzera xeago, baina hor txedia, hor non bai. Hor non bai. Igo Arrara zigo iua, Endika Perezek. Horentxe. Bandera txuria hor ikusten duzu lehiatik goian. Bandera gorria, bai! Balekoa. Lanean dira, bigarren txandako lau trainerua. Momentuz, Astillerok hartu du burua. Hor GPS-ak markatzen dizkigun diferentziak harrigarriak iruditzen zaizkit. Eta begira San Pedro, Mikel. Ez da korri. Erdi aldera, Orain bai, dira, bai. Zuzen, bere kaletik. Begira Aitor Galdaren erabakia. GPS-aren datuak orain dira egokiak. Danak orekatuta doaz. Hemen San Juan darrai. Joseba Fernandez prestatzaile eta arraunlari. Eta... 7 aldaketa egin ditu, tartean patroia, gaur Endika Perez kokatu du patroi lanetan Joseba Fernandez. Beste aste betez, Fernandezek rotazioekin jarraitzera baki du, eta gaur lanerako estriborrean, Jon Carrillo Anketik, Gabi Bedia eta Xabi Zabala. Aurrekalari aldaketa ere bai, Inigo Artzalius gaur, eta Arraraz eta Ugarte ere, Baborrean aurrekaldean lanerako dira. Tiran, begibistan, Jose Angel Cambadosen kuadrilla, eta honek ere, poste aldaketa, besteak beste, aldaketa nabarmena, bere buruari agindutakoa Cambadosen. Hori da, atzo Maztozta Baborrean izan zen, gaur aurreko lanetan jarri da, askotan egiten du mugimendu hori, eta estriborrean, gaur sartu direnak Martin Nobaiz eta Marcos Peña, gaur Tiranek estriborrankeko aldatu du, eta Baborrean 3 aldaketa. Iglesias, Luz, Quinoz, eta espaldan Kanosa lanerako. Segundu bateko tartean denak, San Pedro pitin bat atzeratuta. Hemen Astillerok 6 aldaketa, 5 arraunlari eta patroia gaur titularra jarri du Castanedo arraun luzeri. Hori da, lehenbiziko estropadetan, Dani Perezek etzuen gehiegi, kuadrilla mugitu eta badirudi, bortxe zailkapenean egon kortuala baldaketak. David Perez aurrekalari lanetan, pasaren igandean putzura guantzen aurrekalaria,
estriborrean Daniel González eta Víctor Manuel Fernández, gizon garrantzitsua barruan, eta baborrean Jose Maria Sentiez eta Jose Luis Sanz lanera. Eta hemen San Pedro, baldaren kuadrilla, lau aldaketa. Hori da, bi estriborrean eta bi baborrean. Estriborrean Inigo Loiz eta Mikel Rañeles barura, eta baborrean berriz Borja Marten eta Errota lanerako. Eta San Pedrotarren mugimenduarekin ni harrituta, ez dakit sekula edo oso gutxitan ikusi edena, Korronte harretik eta baldak erako edetzez, guk metro gehiago ez dizkiago egingo eta beren kaletik. Eta momentuz, hor daude. Eta nola ez dagoen jakiterik, erdikaldera etorrita, non egongo liratekeen, hori neurtu behar dut entrenatzaileak. Hori norbera kalkulatu behar. Hori nola neurtzen da, Serie batzu joko zituzten. Horixe, karo hor, momentuan erabakitzen da, bueno, ura zea ide, indarra galtzen nahi dek, ez dek indarra galtzen nahi. Eta erabak egin behar, metro gehiago galditu, segiro zuzen. Hor, baldak eta izperrok nik uste dut ere izango dira. Jakina. Iran eta San Juan, segundu bateko abantaila txiki-txikiarekin, 380 metro balizara iristeko, lankideok, ea prest dugun Joseba Fernandezekin izandako elkarrizketatxoa, hementxe duzue San Juan darren entenatzaile eta arraunlaria. Bueno, asmoa berriro ere, atzo ez genuna aurkitzea. Arte oso gustora ginen egindako estropadekin, behar bada sensazioak emaitza baino behago izaten nahizian, eta atzo berriz ez genuen arraunkera hori bilatu, eta behar bada ere bai nik horre zerik izan nun, hartutako erabaki eta eroritako neurriengatik. Baina, espero dezagun berriro ere gaur bideo onera bueltatzea, eta sensazio eta emaitza bat izatea, eta ona. Apal eta autokritikoa, Joseba Fernandez. Eta ez dira askotan entzuten entrenatzaileak neurriei buruz hitz egiten, eta esan ez neurriak aldatu egin ditut, neurriak hauza, arraunak luzatu, palantak mugitu, beste arraun joko bat sartu euskalo. Hor mila aldagai behik daude. Oso horekatua da, segundu batean dena. Iran bera aurretik ezote zen. 4:26, Iran eta San Juan entzat, segundu bat gehiago, Astillerok eta San Pedrok, eta begira. Lehen, kabo izan da apalena eta 4:23koa markatu du, eta orain azkarrenek 4:26. Bueno, argi eta garbi, korrontea, espero bezala indarra galtzen ari da, eta gero eta indar gutxiago du. Hau hona da, beste, horrezko txandako partailientzat eta ikusleentzat bai, zergatik horrezko txandan berdindu egingo direlako, kaleen arteko ezberdintasun desabantaila horiek. Eta orain San Juan, orain bere kalea aprobetxatuz, segituan buru hartuta. Hori, segituan estriborrera etorri da. Korrontea indarra galtzen ari da, baina oraindik ura behera da. Astillero orain, 4 segunduko atzerapenarekin, 3. kale horretatik. Orain, eustea da, Kantabriaren erronka. Eta hemen gaude, Francisco Javier Gárate presidentearekin. Buenos días. Hola, muy buenos días. Bueno, estamos viendo una tanda bastante ajustada, sí, al menos hasta la primera ciaboga. Sí, en la primer tramo de la regata se va a poder defender el pabellón, pero yo creo que la tercera la tercera baliza nos va a penalizar al final de la regata. Las corrientes hoy van a ser decisivas, también las calles, ¿verdad? La calle hoy es la peor con diferencia y el que sea marea baja y el viento nos va a hacer, ya digo, penalizar. Haremos lo que podamos, salvaremos los muebles de la mejor manera posible y a ver si no perdemos muchos puntos en referencia con Ciervana y Portugalete. Ayer, en Orio, ¿qué os pasó? Ayer no recibimos el premio que merecimos. Creo que ayer Astillero hizo una regata muy buena, muy buena. No en vano hicimos el primer largo, el mejor de toda la regata, de todos los equipos, pero luego también penalizó el viento y el cambio de marea. No es justificación, es una realidad. Esto hay que competirlo. Hoy nos tocó jugar en campo embarrado y con viento en contra y habrá que salvar este tramo como sea. Pues mucha suerte para hoy en lo que queda de tanda. Esperemos que nos acompañe y ya digo, no perdamos mucho. Gracias. Gárate jauna, Kantabriako txapelketari begira ere bai, gogoratu esan dugu lehen, aste artean izango dela Kantabriako txapelketa, aste azkenean, Galizian eta Euskal Herrian. San Juanek Tiran eta San Pedrori 3, Astillerori 4, eta ematen du
estualdia pasa duela, Astillerok, ea orain. Eta nondi zetorren San Juan, Eta hemen, elkarre gainean, hori oso ondo neurtu behar dute patroiek, batez ere, bere kaletik kanpora doana. Hori oso ondo neurtu behar du. Kasu honetan, Astilleroko patroiak, Segura eski laugarren kaletik joango dira. Orain babesaren bila. Lautreneruak babesaren bila. San Juan, lehen kaletik. Ea ba, San Juan, San Pedro ere. Ikusi dugu lehen, laugarren kaletik Kabok nola bere lan egin duen, emakumeen lehian ere bai, Zumaiak. Batez ere azken luzean, Mikel, orain ziago hartu behar dute, eta zabaltzerakoan, han izan dezaken babes hori. Sokora zartuta. Hori da. Eta hori da hitza, hemen azkona, gauza da bazarra eta bestea zokoa. Zenbat eta zokora joan, hor 5-10 metroko zabaleran, korrontea ez egotetik, pixka bat egotera edo dezente egotera aldatzen da. Hortik lehen ikusi dugun katamaraneko irudia. San Juan, erabat, arraun egenia, arrastaka. Hor bada eskaleratxo bat eta ia joka pasako. Begira San Pedro. A la par de San Juan. Claro. Horixe da ba egia. Final. ¡Ay! ¡Saglan equipo! ¡Enorme! ¡Ulza! Mendizabal. Agintzen eta animatzen. Eta jendia isilik horre, Eta nola horrekatu den estropada horrein, Ibon? Segundo bakarrean, Lautreneruak. Normalena, Astillerok, hemendik eta balizara, metro gehiago egin behar ditu eta zerbait galtzea izango da. ¡Atea dena! San Pedro, San Juan, San Juan, San Pedro! Zenien txukun arraunean, Bate batera begira arraunean. Ea baziagoa. Ea maniobra. Lan erditan lehen, Zierbenak 9 eta 59ko kronoa markatu. Begira tiran ere, Mikel. Ondo dator, bigarren kaletik, gain gainean. San Pedro bera aurretik. Bi urdinak pixkat atzeratuta, baina 3 segundutan datoz dena. San Pedro bera aurretik. San Pedro 9 eta 55 orain arteko denborarik onena. San Juan segundo batera, tiran bira eta Astillero ere bira. Eta irteeran Arroxak Franka aurreti zartuta egon. Bai, niretzat bai, eta hor detailea San Juan darren aurrekalariak segituan atera du. Arrauna, zertako bazabal ateratzeko, erdira joateko. Eta San Pedro berriro ere, berriro ere. Teknologiak begira, segundo bat markatzen du orain San Pedro taren alde. En 2 kilo 10 de acabar. Bat! Ugaitz, bukatzeko esanez. Final bat! Finalilu! San Pedroren erabaki honek, adirazen dut, korrontea... Zer den, Lan erditan, Ibon, akatu, txanda honetako lautraineruak, lehen maniobran atzetik ziren, lehen txandakoa baino motelago, orain bigarren txandako lauak, lehen txandakoa baino bizkorrago lan erdira. Hori da, hori nola ulertu, sekula estropadarik ikusi ez duenak edo, bueno, gehiagi ezagutzen ez duenak, korrontearen indarra da hori. Eta tiran ere argi, tiran bigarren kale hortatik, gaur gerrarako dago ez, beste askotan bezala. Oso polita lehia. Brankaz, branka. Ibili hau ikusita bai ezan daitekela hori. Eta hor zer dara, ma? Aurrekalariak, Pasaitarren aurrekalariak. Zer burruka ikusgarri. Astillero 2 segundoko atzerapenarekin. Vamos a meter hoy a gente por medio, Escucharme. En 2, espalda, un arreo. Suso Núñez daukat hemen, tiran ontziko ordezkaria injusto ere. Buenos días, Suso. Hola, buenos días. Habéis caído de la tanda de honor ayer a esta segunda tanda. De momento estamos viendo una pelea muy igualada. Sí, bueno, la regata se ve que está bonita, que está igualada y bueno, lo que intentamos es dar la cara siempre. Vamos a seguir con nuestra forma de remar e intentar acabar y hacerlo bien.
A priori tenéis la calle 2, una de las mejores, junto con la primera, pero estamos viendo que por la 4, lo hemos visto en las chicas, también en la primera tanda, que están marcando buenos tiempos, sobre todo en el largo de venida, ¿no? Sí, yo creo que la mitad de largo hacia arriba debe coger un poquito más abrigo de la corriente y se ha visto que Zumaya le ha remontado bastantes segundos a San Juan, Cabo le ha remontado a Ciervana también un montón de segundos e incluso San Pedro, pues sabe que venía un poquito detrás, pues ha hecho un buen segundo largo, ¿no? Está claro que aquí, vayas por donde vayas, hay que tirar. ¿Y cuál puede ser la clave para obtener un buen tiempo en este campo? Este campo es que yo creo que ni los de aquí lo entienden. Entonces hay que darlo todo y después tener eso, que te acompañe un poquito la suerte. Pues mucha suerte, Suso, gracias. Gracias. Suso Núñezen hitzak, eta hortxe da bat iran, bigarren kaletik lanean. San Juan erdikaldetik, Astillero eta Tiran ere bai, eta San Pedro zuzen, Goazen gure lan egitera. Aitor balda ezagututa, pentsatuko zuen. Metro gehiago ez da bat ere. Korrontea, bueno, guk garaituko dugu, egurra. Eta orain, San Pedro, bueno, zuzen duenez, metro gehiago ez ditu egin behar. Gutxitan gertatzen da, Hiru arraun elkarte, hirugarren luzean, parean. Goazen Libia ontzira. Ukator! Stira! Un segunda San Juan! Baborra hankean ikusten dugu mutila, Mikel Aroztegi, urtetan aritu da, justu hanketik, baina Estriborraldetik. San Pedro, urte bete geldirik egin, eta berriro etorri da. Eta Estriborren hanketik, Iker Aramburu. Parean. 14 minutuko lanaren ostean. Eta Astillero 3 segundura. Eta baldintza hauetan, Eta Astillero gaur ere, hirugarren kaletik, ez da ari lotxagarri, ez da gutxiagorik ere. Beste aldaketa egin da. Aizetxua, 11-12 markatzen ditu orain, ane momentuak. Lehen txandan bataz bestekoa 10,6koa izan da. Ez da, ize ikaragarria. Ez, baino, 15. minutuan sumatzeko modukoa bai. Zue Zierberaren erreferentzia, hirugarren ziabogan, 14 eta 51. Ea ba. San Pedro gaudean zabal xamar. 14 eta 58, San Pedro eta San Juan entzat. Irteran San Juan aurretik. Bat gehiago Tiranek, Astillero, kilu gehiago. Eta Astillero, txandako apalenak, Zierbenak, lehen txandan egindakoa, berdindu egin dute. 14 eta 51, Eta orain San Juan eta San Pedro. Segundu batean bira. Tiran bira, eta Astillerok galdu ditu segundutxo bat. San Pedro geren ikuste dute ziaboga txarra eman gabe, zabalantzean hartu duela, eta San Juanek berriz oso ziri, eta gainera gerature egin gabe, zabalaterata. Eta ea, orain. Astillero ere, hirugarren kaletik, 6 segundora eta ebili da, begira, 3 segundora nola dagoen. Orain bi traineru hauek aretarako, molla horretaren ikarte daukate, zati kaskarra. Gero babesa izango dut. Quiero ataque directo, sin quedarse en popa. ¡Va! Begira. ¡Va! Ertzaren bila. Tiran 4 segundu galduta, Astillero hortxe du, gain gainean, Ibon. Ondoko kaletik bai. Begira, segerra, San Pedro tarrek eta Tiranekoek. Hor palak ere ez dira apartean. Hor zenbaten hongo dira. 3 metro. Jose Manuel Oiarbide, eguerdion. Eguerdion. Bueno, ze parekatuta duan lehia gaurkoan, beste behin ere, ez da? Bai, hemen arroketik ez dago, denbo utzi ikusi lola gabiltzan eta berola bukatzen da nau. Nervioso zaude, Nervioso zaudela. Ba, pixka bat. Ikusi dugu, untzi balola etorri da, kanpo regatoan sartu da, ez dakit. Nervioso, bukatu arte bitzan nervioso. Laugarren kalea egokitu zaizue, okerrena, hasiera batean. Bueno, esaten duenez okerrena da, esate duenez. Lo que pasa que
ikusten nahi handik etortzen hor espigoia hartzen danean, asko zen lehenu etortzen dela, kabok zierroan nahi behatzi segundu kenduizka. Osea, ez dakit, arrokea handik ez dago, baina ez da horren txartxarrari izango. Sorterik onena Libiarentzat, eskerrik asko. Eskerrik asko zuiri. San Juanek errentatxoa ontzi bat orain. San Pedro hori Astillero Laura eta tiran sufritzen. Orain bai. San Juan darrak, 3 segundoko abantaila badute. Hauek aurreko txanda ikusi dituzte, Kabok eta Zumaiak zer egin duten. Eta nik uste dut, horren beldurra izango dutela, baina urak lehen baino gutxiago tiratzen du bera. Eta azken Lucian alegia zubitik ona etzait iruditzen laua, lehen bezain ona izango denik. Gutxiago edo ezerrez. Oraintxe hemen, gure aurrean, ia geldirik, Mikel. Hemen horbelak eta plastikoak eta ia geldirik. Zerbait tiratzen du oraindik. Beñate Izagirre daukat hemen, San Juan darren ordezkaria, egunon. Bai, egunon berriz ere. Momentu honetan txandan denborarik onena markatzen, pozik ez da? Bai, horrengoz pozik, baina ez dakik guzti gertatuko da, leheno ikusi guze pasadan, eta horrengoz baina jalurrian oindikan euki, eta ikusi aber nola dizpan hau. Aldaketa asko egin ditu Josebak gaur? Bai, Josebako itur hori daka, azkenean larun batetik igandea denei arno iteko aukera eman, eta azkenean denak jendea gazte asko dago, azkenean gaztiei esperientzia eman, eta gore egotzia. Eukitu zaizuen kalearekin, lehendabizikoarekin, konforme? Bai, ez, egia esan konforme, zuzerakin ondo, baina, oain ikusi bihar, kalia ondo aprobetxatu duen, eta indarrak eta bueta bateten. Argibili laugarren kalekuekin, Bai, leheno pasatzegu, aber baina ez egun pasatzen. Sorte hon. Eskerrik asko. Hortxe da ba, San Pedro 2 segundura. Arraunari peto-petoa, Izagirre. Aurten, San Juanen entrenatzen hasitakoa eta ebakuntza bat tarteko, bai hor Zugur inguruan edo ezin izan du, denboraldia jarraitu, eta anketik eta itzuliko da. Bai, honek, ezur munian darama, arraunen arantza. Hor da. San Juan aurretik, San Pedro bira, Astillero eta tiran bostera. Begira tiran, ueran. San Juanen ueran. Oso polita bukaera hau. Eta begira, San Juan erdira orain. Ez da etorri bazterrera, San Juan erdira. San Juan, San Pedro bira. Irura, eutxiko dio. Hala, ematen du. Eutxiko dio. Txandako garaipena arroxentzat da. Eta Astillero ere begira. San Juan, bai. San Pedro, bigarren, Astillerok aurre hartu dio tirani. Astillerok aurre hartu dio tirani eta begira, Ugaitz Mendizabal beso altxatu eta epailari begira. Eta baitare Kastan edo. Astillerokoen patroia. Bueno, hemen gertatu egiten dira horrelakoak, azerreak, eta atokau entzun. Bai, horixe, Mikel, horixe. Arraunak horixe esan du. San Juanek 19 eta 43. San Pedro 19 eta 45. Horixe esan dio, Begiratzeko, ez da? Bai. Bi aldiz, horixe esaten ari da Ugaitz Mendizabal. Hala, ikustu dituztela eta begiratzeko. Momentuz, 19 eta 43 San Juanek, San Pedrok 19 eta 45, Astillerok 19 eta 46, Tiranek 19 eta 47, honek ezan nahi du, aurreko txandan ibilitako denak atzetik utzi dituztela bigarren txandako traineruek. Ea, epaimaian zer ikusi duten eta nolako erabaki hartzen duten. Behin-behineko sailkapena hor duzue, tarte bat babeslentzat eta berehala orezko txanda lehen kaletik Orio, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Urdaibai. Hondarribia garaipen bat, Tiranen, hirugarren asteburuan lortu zuena, baina hirubider bigarren izan da Urdaibai. Horrek, bigarren postuan bukatzen du sailkapen nagusia eta hori Jaun Andreok. Banderaren 7. edizioa orain bai garbi, eta orezko txanda hastear da Jaun Andreok. Lehen kaletik Orio, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Urdaibai, eta ontziak ari dira poliki hurbiltzen. Hondarribiarrak presa berezirik gabe.
eta hortxe kokatuko dira epaileen agindutara. Eta oraintxe, ez da, Miguel? Itxasberaren unea, oraintxe, eta 18 minutuen, eta une honetan, ematen du haizeak, korrontea baino indar gehiago daukala. San Juan, 19:43 hori da referentzia, bigarren txandako garaileak markatutako referentzia, eta Jaun Andreok, Erne orain, ontziak prestatzen ari dira. Quieto babor, boga estribor. Ea Urdaibaik zer erabakitzen duen? Erdira etorri edo lehen San Pedrok egin duena laugarren kale hortatik hori egitea? Atento! Quieto estribo! Orio eta Urdaibai biertzetatik erdira enfilatuta da. Paileak bandera txuria lehorretik. Erne, gorria... Bai! Balekoa. Ordoaz la... Ez, zerbait hautsi da, Bou Bizkaia ontzian. Bai. Bou Bizkaia ontzian zerbait apurtu. Ea ba. Atera behintzat, banderak, epaileak bandera jetxitakoan atera dira. Bueno, honek besteak beste, ekarriko du, orain txari da, korronteak eta aldatzen. Sí. No, mira. Si quieres subir... Si quieres subir... Ya está, vale. Que la mira la cámara, guay. Ya está. Hostia, chaval. Baina urbildu da. Segituan, Nando Rua. Hor, begira. Javi Poloren hanketako tosta. Azkar asko askatu du. Hori da. Bigarren tosta hori, hanketakoa, hori da, aldatu dutena, hori da. Zibrasko tosta hori. Horre ikusten da orain Nando Rua. Horre tosta horrek, bi ertzetan. Torrello pasante deitzen zain horietako eramaten du. Tira batean aldatu du. Hor, zodiakean, beti repuestoak eta eramaten dira. Javi Poloren hanketako tosta. Es igual que una salida nula. ¿Vale? Son 3 segundos de sanción. Esta es la normativa, sin más historia. Sí. Vale. Ahora Goñi epaileak garbi. 3 segundoko zigorra Urdaibairi, ez da, Miguel? Hori izan du? Garbi esan du. 3 segundu. ¿Le damos para atrás para que no entre en el campo? No, es igual. Ez da hor beste irten biderik. Alegia, aberia kasutan ere? Bai, baina beste irten biderik ez daukazu. Ranketako tostari gabe. Ez dago, estorpada egiterik. Sorte txarra. Bai. Bueno, segundutxo batzu joan zaizkigu eta bukaeran bandera ematerako eta estutxo ibiliko gara. Baina gertatu egiten dira horrelakoak. Zigorra, 3 segundutakoa. Eta norbaitek gaizki pentsatu nahi badu, zigorrarekin eta hau propio ez dago egiterik 3 segundu ikeragarrizko zigorra baita. Nik uste dut une batetik bestera aldatuko dutela. Hortxe, tosta zarra, Angel Larrañaga. Nos alzamen diren laguntzailea. Hor beti eramaten dira, errepuestoko eman dio. Eta orain ongi ziurtatu da dile, Kremailera moduko bat eramaten du, tosta horrek. Beran fijatzeko, askotan hori kremailera hori gaztatu egiten da, xautuz joaten da, eta hori egiten da, askotan puskaera. Tornilloa puskatzea ere, posible da. Nik uste dut, Jon Salzamendi ez da, zodiakean. Ez dakit nonden, askotan hangoitik, Bizkaia zubitik ere ikusten badaki estropada. Ikusi izan ditugu, bizikletan ere atzera eta aurrera entrenatzailea. Dile que... Aizea pixka bagora orain, 16 kilometro. Eta gero eta gehiago, uste dut, ura bera, korrontea ez dagoela. Eta aizeak nabarmen, korrontea baino gehiago tiratzen du, une honetan.
Hone dakarrena da lehenbiziko kalea ez dela, lehen bezain ona. Eta hirugarrena lehen bezain txarra ere ez. Ea ba, Oriotarra lasai daude, baliza parean, Hondarribi ere bai, oantxe hurbiltzen, Orbañanosen aginduak entzutera hurbildu dira, hortxe dira Kaikutarrak ere lasai, bada espadan serie bat ez dute joko, baina bueno, ikusi, ea erremintak ondo dauden ez da, Ibon? Hori da, berriro dana ziurtatu, ziurtatzen da normalean beti, horko tuerka eta tornillo guztiak, eta 20. segundo horretik gertatu zeinean gaitze erdi, 3 segunduko zigorra handia da, baina hori minutu batean gertatu, eta hanketako tostari gabe, hori zubi beti pasata geho, akabo. Putzura gotatzea hobea, horrela arraun egitea baina. Fuera! No hay telefono, Zeinen hotz, hor jende eskarmentu du nau, Kapaz eta Rua de Iglesias da. Ara, berri entzun dut orain, esanaz, no hay telefono. Hori ere bai. Bueno. Zeguna. Bermeotarrentza. Pasaden astean ere iruditzen fronterik gabe ibili zirela kaletan. Pasaian lehenbizikotik joan ziren Donostian laugarrengotik. Eta gaur, eta irakoiz galdezka, begira horrazpitik. Ea marea dagoeneko igo zen hasi. Orain nik uste guztiek zalantzak izango dituztela. Batez ere horiok eta Urdai Baik. Nondi jo? Erdikoek, erditik joan berra daukate. Ni neu ez naguretan, baina ne horretik iritzen zait. Ertzetik joatea, egukiago litzateke. Bai, irakoitzek, begira zer esan dio Igorri, ni buiatik buiara joango nau. Eta momentuan hartu behar erabakia, Mikel, Arre edo iso. Bueno, pronto dira ba. Bandera txuria goian da jaun Andre Okerne. Bandera gorria, bai! Eta erren ibiliko gara ba. Ea, 20. segunda baino lehen zerbe gertatzen den ala ez jakiteko. Kaiku bizi emando, lehenbiziko pala. Gordoaz denak. 15 segundu. Eta 20. Balekoa da beraz irteera. Gogoratu. Oinetako tosta hautsita. Bipoloren hain zuzen Urdai Baik. Irteera ustela eta 3 segunduko zigorran. Eta Urdai Bai, Miguel Balen San Pedro bezala bere kalea mantendu. Erdia bilatu gabe, Kaiku ere, bere kalea respetatu, eta iruditzen zait, Laurak bere kaletik doazela, Orio zerbait estriborrera joana, baina gehiagik gabe. Segundu batean denak. Ikusi. Oso lehia polita izan daiteke gaurkoa. Orio zertxo baita atzeratuta agian. Hori xarri-garri, normalean ondo ateratzen den taldea da, begira, zoze gertera egin zuen. Eta hemen Makasagaren kuadrilla, 4 aldaketa gaurko honetan, Ibon. Hori da, 2 estriborrean, Odei Arrizabalaga eta Ion Piñeiro, barrura Aritz Etxebeste. Tostaz mugituta, larrea utzi du lehorrean gaur Makasagak, eta baborrean berriz, Asier Karbalera 3. tostara, eta Miguel Angel Millares espaldara. Kanpoan, Peña eta Aldape, Sabe eta Aldape. Hondarribi, Urdai Bai eta Kaiku segundu batera, Orio 2-3. Hemen Orbañanosen kuadrilla, eta Mikel Orbañanosek gaur 5 gizon aldatu ditu. Hori da, 3 estriborrean, Gairi Uranga, Inigo Jauregi eta Jokin Zagartzazu barrura, 4., 5. eta 6. tostetan, eta baborrean berriz, Egiazu eta Iñaki González barrura, eta besteak beste, Asier Puertas lehorrean. 2 minutuko lana egin dute, eta orain arteko demora guztiak nazten baditugu, kaskarrenak, horrezko txandako 4 hauenak, Ibon. Bai, uste dut, aizeak gora egin duela. Korronteak eratzailearekin batera, aizeak gora, kontrako aizeak. Hemen Kaiku
Atzo ongi hori jon. Bizkaiko txapelketan ere pausua eman da. Eta kortaren mutilak badatoz. Hori da, gaur hiru aldaketa egin ditu. Hori. Bestea beste, aurrekalaria oso gutxitan mugitzen du, Oskar Gomez, gaur Palazuelos jarri du, Baborrean Fernando Ruiz eta estriborrean Alexander Esteban. Eta atzo ere izan genuen, baina gaur gogora ezagun, Kaikun azte honetan nobedadea, estriborrankekoa aldatu dela. Mikel Calleja legitarra hankeko, hor iruditan ikusten genuen gizan. ¡Ay, no te ahogues! ¡Vamos, Eri! Urdaibai hori Hondarribiren parera etorrita. ¡Atrás! Hemen dira Bermeotarrak bost aldaketa eginda Salsamendi. Hori da, bi estriborrean Iker Zabala eta Montenegro, Toni Montenegro, 5. da 6. tostan sartu ditu. Gaur aurrekalaria berriro ere, Xabi Zuleika, Ojeda espaldera ekarria eta Baborrean berriz, Peñat Aztelarra 5. tostan, eta hemen ere, hankeko aldaketa, azken urteetan Ruiz jardunda, gaur Rua. Eta bizkor, Jose Luis Kortaren hitzak estropada atarian grabatutako elkarrizketatxoa. Bueno, atzoko estropa inda, ikuste da, bi estropa, azkeneko bi estropa betan, nivel honen ibiligela, no? Ibiligela ustez baino bero gebiligea, uste genuen bizkateko gora ogon bergen nuda, baina aurrenko estropetan ikusi du, atzan ibiligela. Eta langon bai Bizkaiko txapelketan da atzo, indeu taila egiten zait, beste respetuak inguretan dantzienekin, atzo irazin genio, no? Eta relojuen kontra esan nuke, eta nire ibilizala, baina ez genuen, ia urre esan genuen, baina planteamentu esango da, Andre Mondo Mika, hori da. ¡Os voy a sacar primeros! ¡Os vamos a sacar primeros! Begira konparaketa San Juan eta Hondarribiren artean. San Juan, orain arteko referentziarik onena markatu du, estropada amaitu dutenen artean, bigarren txandako garainea, 19:43 bukaeran, eta partzialetan ere garbi dago orezko txandako hauek, orain osatzetik direla, ea Juan etorriak inda gero. Aizea gehiago daukate. Ea ziago gara. Hondarribi aurretik sartzen. Hortuk 4:21 begira Hondarribik 4:44, hori asko galduta. Parean, Kaiku segundu batera, atzerago hori jotarrak 6. Bueno, ea zalkapen nagusiari begira, horrelako egunak alrebezak izaten dira, eta erne ibili beharra dago. Puntu dantza arriskutsua izan daiteke horrelako egunetan. Orain artekoen artean, Miguel, hori horrena, dagoeneko 8 segundu galduta, 5 minutu terdian, hori deigarriena, atzo alako estropada eginda eta izaren igandean bandera irabazita. Eta orain, ez zait iruditzen, ea Hondarribiak eta erdiko kaletik datorren besteak Kaikuk bazterrera jotzen duten edo, nik uste dut erditik etorriko direla. Dagoeneko korronteak ez du egiten eta izea alde erditik etorriko dira hauek. Larri ibili. Bai, Hondarribi erditik datu. Aizearekin eta dudak usiatzeko. Bai, metro gehiago eginez. Garbi, bai. Iñaki Arastegi, eguerdion berriz ere. Bai, eguerdion. Beno, demora asko galduta lehen da biziko luzean, ez da? Bai, egia zen lehenengo luzean hor bat sufritzen jungea galtzen, eta bueno, oendikan estropada luzea gartzen da, eta nor estropadan sartzeko gai gehan gehiagi galdu gabe. Momentuko baldintza hauek kaskarra dira? Bai, Maria Bebeian dago, kontua da noiz azten da nigotzen, honezkeo hasidan, bai edo ez, pixka bat hor dago ez, ez dekigu, ni behintzat hemendik ez dakile horretikan, ja Maria igotzen hasidan edo ez, eta hor dago diferentzia ez. Igotzen hasia da, eta horrek kalte egingo dizue, seguro asko txanda honetako traineruei ez. Bai, baina badakiguna etortzen amagoitzan zer da hon, eta horre baldintzak ekin lan egin behar. Atzoko estropada ederra eginda, valorazioa beti eskatzen dizut, baina bakite bukatuta ez dagoela estropada hau, ona. Bai, atzo oso gustatu ginen egindako estropakin, mutilak estropa hona egin zuten, dena eman zuten, eta estropa oso hona egin zuten. Atzo esan izun bezala Hondarribi oso indartzu dago, eta atzoko estropa hona izan zan. Gaurkoa ezin dizut oindikan balorazioekin, bukautako ikusiko dut nola bukatzen den hau. Sorterik onena hori horrentzat, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Hondarribi burua, egurra ematen, Hondarribi konparaketan orain denen artean honen alitzateke, Urdaibai 5, Kaiku 8, Orio 10. Bigarren luzean pixkanaka, habek postua gora egiten ari dira. Horre bilduz, korrontea geratu da eta izeak gora egin du.
bestea lagundute orain. Ea ba. Hondarribi Garbi, San Juan baino 3 segundu bizkorrago konparaketa. Eta Hondarribi, Mikel, dagoeneko 4 segundurekin, Abantaila pixkanaka, kora. Urdaibarekiko 4:3. Hori da. Egira, branka hori, nola datorren. Geratu ere egin gabe, Segida. Hor espaldan ikusten duguna, Arrobiko Zagartzazu, mutil berria, ia jokatu zituen. Hanketik aritzen da oso mutil teknikoa, arraunlaria, Hondarribitarrek dioten bezala. Eta hor beste gaztea etorkizun handikoa eta egiazu. Horre, gaur asier portazen tokian datorren. Tartea lortu du berriro Hondarribiak. Bigarren kaletik. Bai, laugarren kaletik. 4 segundu, Kaiku 6, Orio 8. Orio lehenbiziko luzean ikeragarri galdu du, eta orain ez dator beste, baino mantzoago. 6 hartu dizkio, Hondarribik hori joi. Orain beste bi. Hori da, eta urdei bai Hondarribia bezain azkar badator, Barruko ziago gontan, orain aize honekin eta zabalduko dira. Lehen hango ziagoan ikusi ditugu ziagoa zabalduko. Larribili. Bakarren bat zabalduko da. Sarde esatela patroiek ondo trabezuta trenik, badez padara. ¡Arrastrao! ¡Atacamente Bazkaboga! Hori joari da, zuzentzen orain, balizaren bila eta hozeko. Hori da, orain metro gehiago egiten. Erdila etorri da irakoitz, aizea aprobetxatzera. Orain maniobra egin behar. Lehen laugarren kaleak egin behar zuna, orain lehen bizikoak egin behar. Garbi, Hondarribiarrak aurretik, 3-4, 11 bateko atzerapenarekin Bermeotarrak, gero Kaiku. Eta hori jo. Eta ziagoa. Hondarribia. Aizekiari gabekoa. Garra, 9:26 Hondarribia. Bermeotarrei 11 bat. 9:29, Kaikuk 9:43, Oriok 9:44. Joan etorria eginda, ohorezko txandako lauak, azkarrenak. Pentsa eta lehenbiziko luzean, zer den, karo. Natura da hori, Mikel. Orain begira Kaiku. Urdaibeiren ubera sartuko da. Ubera ipatzen dugu askotan. Orain Kaiku daraman desabantailerekin distantzio horretara, nola bait txirrendularitzan atzetik doanak bezala, haizeak entzen dio gaur, ubera aprobetxatzen da. Begira, kundi doan Kaiku. Eta Hondarribia, bigarren kaletik, metro bat gehiago egin gabe, eta Orio pixka bat estriborrera torria. Atzo hori joan garaipena eta marka. Eta gaur hemen Ibaizabaleko uretan berriz ere aurretik eta errenta ikaragarriarekin. Urdaibairi 6, zigorra ere bai. Irtera ustelaren eraginez, oinetako tosta utzi duelako polo arraunlariak. Ababorreko konpaikekoak eta 6-3 San Juan ere 9, beraz oso itxura hona hartu du gaurko honek ere Hondarribiarra. Berriro ere zoragarria da, ama Guadalupeko arentzat. Mari Abando, eguerdion. Beno, 3. kalea egokitu zaizue gaur eta unenetan ikusten ari garenez, 4. kalera eginez, ezta? Bai, ikusten da handi apitxo eta izie areatoko partitik datorrela, apitxo bete eta hori babesa aprobetxatu, ia lortzen dugun lehenengo eta bigarren postoia uste hori nahiko ziurta dagoezela, eta lehenengo 3. postua hortxe da gure borroka Orio eta gure bilan arten, ia lortzen dugun noin luze honetan abantaila apitxo bet, gero matetzeko azkenengo luzea. Alde handiak gaurkoan txanda batetik bestera, Bai, justo egon da hor puntan Maria hor bigarren txandako izen da aldaketa, Maria guaini igortzen, eta, bai espotzen txandan berian ez aldaketa askori, talien apitxoen dugu eta txarrau,
Baina lau, 5 segundo, gehorik ez. Atzo estropada bikaina egin da, Bizkaiko txapelketan beste irudi bat emanaz, pixkanaka gora. Bai, hori da, joera, ez da, eta, bueno, Westernean izango da Euskal txapelketa, gaur aldaketa batzuk egin ditugu, eta, bueno, liga luzea da, eta aldaketa eta ian mantentzen dugun gure maila. Sorterik onena, Pedro Maria, eskerrik asko. Eskerrik asko. Pedro Maria Bando, horrezkari lanetan, arraunlari handia izan dako abera liga luzea da, puntutxoak, eta asteazkenean Euskal Herriko txapelketa dugu Lekeitio. Hori da, bai, eta Kaikuk, agerpena ikusi dugu, honetan, gaur egin dituen aldaketa, eta pixka bat aztertuta, noski, gaur lehiatzera, beti ateratzen dira lehiatzera, baina hauek asteazkenean ere burua badute, Bazema, Bermeotarrekin Bou Bizkaia ontzira. ¡Final! Peléalo hasta atrás, Vamos a pasar, campeón. ¡Nando! ¡Vamos! ¡Vamos, Risi! ¡Tírate! ¡Tírate, Risi! Poli, fácil de atrás. ¡Va! ¡Gane! ¡Guay! ¡Va! ¡Ay! Banaka. Goxo. Bai. Lehen aipatu patroiaren lan psikologikoa batzuei goxe egin behar, beste izakarxea goritu behar. Usta da bota behar. Eta Hondarribia badoa. Bai. Gaur ere. Gaiberi 8, Kaikuri 12, Orillo 15, Kaiku orain denbora guztian naztuta 9. litzateke eta Orio 10. Eta Urdaibei 5. Hondarribia egan egiten ari. Gaur ere segundoaren atzetik, eta begira, hauei eran jarri zaie. Bandera, eta Mikel, gaur lehenbiziko erena ligakoa bukatuko da, eta oso ondo bideratua daramate. Inork uste baino hobeto. Gaur garaipena lortuta, 7 jardunaldi eta 5 bandera zango lirateke Hondarribiarrentzat. Eta hori gutxi balitz, puntutan ze koska. Eta gaur ere 5 aldaketa egin. 11ko koska, begira gero zer etor daiteke. Begira, aurrekalaria, Montxalo Karrion. Bat, pitpala, pixka bat itxaron du gaur. Balantzarik ere egin gabe. 14:41. Orain arteko kronorik onena. Orain arteko onena eta orain haizea alde dutela. Orio pasa eginda, ziagogan. Ondo ari da horten, baino Zirian zera bezala sartu dute trenerua. Argi Orio eta Kaikuren artekoa, hori zabukatu hori. Ez. Hor da beraz. 14:41 Hondarribiak, bigarren denbora hor. San Pedro eta San Juanena, 14:48, Iranek 14:49, Urdaibek 14:49, gehiru, esaztu hori, zigorra. Kaikuren denbora 9. litzateke eta Orioren 10. Baina orain etortzerakoan aldatuko da. Horra Orioren maniobra, zondo ari dira urten, ziogak ematen. Baina hor iruditu zait, rabestu gabe, sartu direla. Estropa eremu honen berezitasuna hori ere bada. Kaleak ez duagoak dira, eta patroiek lan gehiago izaten dituzte, treneruak ziabogetara behar den bezala sartzen. Orain begira, Laura gerditik, lehen ze ikusi dugu, lehenbiziko txandan. Laura bazterretik, orain urak buelta eman duenean, kontrakoa. Orain daukate, korronte alde eta izea alde, pentsa. Hondarribik, Urdaibeiri 10. Kaiku traineru bat hori jori. Orain argi dago, ohorezko txandako handi hauek, Hondarribiarekin alik eta gutxien galtze dutela helburu, eta lehen bezala, sailkapeneko lehen lautokitan kokatzea, gaurko sailkapen nagusiari dagokio. Agustín Aranburu, Urdaibeko presidentea, egunon. Egunon por decir algo. Sí, te iba a decir que no se empieza bien una regata cuando te ponen 3 segundos de sanción. No, pero es que son 2 casos. Ayer también rompimos una bancada en el segundo largo, luego el remo en la sinagoga. Este año parece que nos ha mirado un tuerto y no hay forma. ¿Me dices de la calle 4? Hasta antes era buena, pero como ha parado la marea ya, pues ahora parece que las del centro tiran más. Ya veremos, a ver. Urdaibai,
esta tanda segundo, la pelea parece que está bien dominada por Hondarribia, sigue imparable. Sí, Hondarribia está andando mucho. Yo creo que no vamos a decir que vamos a tirar la liga, pero bueno, habrá que lucharla, ¿no? Porque esperemos que algún día tenga algún día malo, porque vamos, todos los días son buenos, pero bueno, ayer también salimos un poquito cabreados porque, ya te digo, se rompió la bancada en el segundo largo, luego el remo, los chavales dicen que remaron bien, pero está, y hoy pues ya ves lo que ha pasado. De cara al campeonato de Euskadi, Agustín. Eso es lo que queda, ahí nos veremos. Suerte. Venga, eskerrik asko. Txipena, presidentearen hitzoietan, Ibon. Berak esan du, Sara galdetu ere egin gabe, liga bota ez, oraindik asko falta dela, eta edo zer egunetan. Gertatu daiteke ustekabeko, ondo bideratu dara. Eta batez ere estropadak ari dira nagusitasunez irabazten. Orain arteko laurak, Mikel, uste dut, 2 segundo azpitik irabazi dituztela, gaur tarterik handienarekin lortuko dute. Tarte handia Gipuzkoako txapelketan lortu du. Hori da. Hanbai. Kontxa. Panikira garrian, 27 segundo. Eta orain hauek gozatu bestelanik ez. Gozatu bestelanik ez. Hondarribia dio Amunarrizek, gozatzen ari da. Burua eskatuz. Burua. Urdaibai bigarren 8-ra, 8-3, 11, Kaiku eta Orioren artean beste burruka horatzen. Bi horiek daramate. Ikeragarrizko gerra. Orain Kaiku segundo eta horretik. Bosgarren bandera, jaun Andreo. Hau demoraldia Hondarribiarena. Eta Urdaibaik ere, gainerako biei aurre ondo hartu die. Urdaibaik ez dutu beharra du, zerkapen nagusiko bigarren postua nahi badu. Orain 7 da San Juan Amaikara, hortxe eunenekotan egoke, 3 segunduko zigorra baitu. Hondarribia! Bai ama Guadalupekoa nagusi! Hondarribiarren erakustaldia eta Milan bandera hientzat. Orantxe sartu dira Bermeotarrak. San Juanen atzetik. Ez. 19 42, aurretik izango. Kaiku esan nuen. Kaiku bai, 19 eta 46ra, Kaiku, Oriok, 19 eta 49 begira zer den, Urdaibaik nolabait gaur, madarikazio guztiekin, zerkapenari begira, 11 puntu. Gero San Juan, San Pedro, Kaiku eta Astillero. Kaikuk 19 48, Astillero 19 84. Hor tartean Tiraren ere sartu da, eta gero Orio. Behin-behineko zerrendan, Kaiku 5 eta Orio 8. Hor dago koska. Hori da. Egun kaskarra dagoenean, hainbeste ez erortzea. Oriotarrei dagokionez, lehenbiziko luzea egin dute. Bereziki apala. Egun borobila berriro, Hondarribiarrentzat, asteburu ikaragarria, 5. bandera eta zailkapenean iesean doaz. Hori da hori marka Hondarribiarrentzat, zorionak Francis González Etxabarri, 5. bandera 7 jardunaldian. Eskerrik asko. Gaurko estropada honetan, gainera ikusi dugu aldatu egin dela zeharo estropada eremua, goitik bera, txandaldetik bestera, eta hala da guztiz ere, egora hori ondo aprobetxatu eta garaipena lortu oso. Baina da, ez da, bagenekin, hemen ibaian korrontea garrantzi handia daukate eta kalen zozketak ere, hala ere nik uste dut estropada bikaina egin dugula, estrategian asmatu dugula, dena ondo egin dugula, eta hala egin behar da beste talde handia hauen artean irabarra gertatzeko. Denbora ofizialen zain gabiltza, baina oso litekena da bigarren txandako batzuek gaurko estropada honetan zeuen atzetik gelditu izana, Osa, lehen dabizikoak zeuek. Kaiku 5, Orio 8. Kaiku 5 eta Orio 8. Bueno, abantaila handitzen ari gara lehenengoekiko, eta hori ere garrantzitsua da, beste lasaitasun bat ematen dizu lanean jarraitzeko eta gure lana orain arte bezala egiteko. Zailkapen nagusian aldea handitu eta handitzen segitzen duzue, eta
motibatuta zeharo iritsiko zarete Euskadiko txapelketara. Bai, hala da, momentuz ikusten nahi gara gure lana bikaina egiten nahi gara, konfiantza beterik gaude, eta badirudi gauza bakarrik ateratzen direla. Baina ez da, lan handia dago horren atzetik, eta guain egin behar duguna da guzti hori ospatu. Segi ospatzera, eskerrik asko, Frantzi. Bale, eskerrik asko. Frantziz González Etxabarriren azalpenak, eta San Juan Darrek 3. tokian amaitu dute gaur, San Pedro 4., Kaiku 5. ematen du azkenean diferentzia hori Kaikuren alde izango dela, eta azkenean Kaiku 5., Orio 8. eta beheko postuei begira, gaur Astillero 6. 10. Zierbena, 11. Portu 12. San Bertolameu, nola atera zaion gaurko estropada ere Astillero hori? Pentsa estropada ona egin, eta azkenean, Astillero eta tiran, hor zelkapenaren erdi-erdian, eta ligako aztebukarerik kaskarrena, Kabok egin du, orain arte horkoran ibili da, 4. ere bai, zelkapen orokorrean, eta begira, Kabo, nola joan den, lehenbizikotik, 7. gora. Hemen zelkapena, 12 puntu, ederrak benetan, eta urrengoari begira, Kantabrian, hain zuzen Nojan, datorren larun batean, Hondarribi, Urdaibai, Orio eta Tiran horrezko txandan. Eta behekaldean gaurkoak berriro auskoa eman dio Astillerori. Astillero 40, Zierbenak 24, Portugaletek 15, San Bertolameu 7, eta egia esan jokaldi borobila gaur Kantabriarrentzat ere. Hemen daukagu Garate presidentea, enhorabuena, 6. puesto, no está nada mal, ¿eh? Está muy bien, la verdad que yo el presagio que tenía era todo lo contrario, de que íbamos a padecer mucho porque la tercera calle era muy mala, pero el equipo ha estado muy valiente, ha peleado muchísimo, no se ha entregado y lo ha demostrado que en el último largo le ha restado distancia a los que iban por delante, con lo cual creo que la regata es de un mérito espectacular. Además con unas condiciones tan cambiantes, ¿verdad? Claro, y nos ha tocado la peor. Entonces, creo que vuelvo a repetir que el trabajo de Dani está siendo genial y el equipo se está entregando y haciendo caso de lo que él les dice y es para estar muy, muy contento, la verdad. Pues, enhorabuena. Muchísimas gracias. Patroien zelkapenean, Irakoitz Etxeberria gaur 3 puntu, Jimenok 2, Joseba Munarrizek 1, eta datu bat emango dugu. Lehen jardun gara balio kuantitatiboak, balio kualitatiboak, dena sartu behar dela lapikoan. Patroien zelkapen nagusian, Irakoitz Etxeberriak, Oriotarrak lidertza, eta 12 puntu. Zurinagak 9, Ormazabalda Indika Perez 7rekin, Aranberrik 4, Alfonso Díazek 3, Manzebonek 2, Jimenok 2, nunda Munarriz? Munarriz puntu bakarrarekin. Nunda Munarriz? Lehen esan dugu, hori azkenen liderraren patroiak puntu bakarra du. Hor utziko dugu. Ez goaz teknologiaren kontra, ez da gutxiagorik ere, gu aldekoa gara, baina irizpideak markatzerakoan zerbait gehiago ere behar da. Zerbait gehiago behar da. Nik ez dut esan nahi, Amunarriz lidertzan ikusi beharko genukenik, ez? Baina liderraren patroiak, patroi ona gainera, eta ziago onak ematen ari den Hondarribi, oso urruti dago. Hondarribiarrak hurbilduko dira, baina aurretik Oriotarrek torri beharko dute. Urruti data, haren zain. Hori, pixkanaka badator. Eta, Mikel, gaur erauz, haze baldintzak aldatzea, Zer den hau? Askotan, lehorreko jendeak aldetzen du, estropazaleak, baino, lehorrekoak uretan da gutxeri, nola da posible, korronte aldatzen denean eta izea aldatzen denean, nola esango nuke tenisean belar gainean edo kortxe gainean aritzea bezala, edo futbol zelaiak arai baten lokaztuan aritu, edo belar gainean aritzea bezala. Ibon, futbol zelaian edo tenis kantxan, zelai horietan partidu erdian ez da aldaketarik izaten, Hemen ia beti. Hori da. Hemen beti. Eta nire ustez, itxasuan oraindik askotan gehiago. Han gertatzen da ez dela ikusten, eta hemen ikusi egiten da. Hemen hain da nabarmena,
Futbol zelaian, bai, aldatzen da, bai, nahi izen pentsatzen da, bai, kastu edo, ez? Edo, izugarrizko euri jasa baldin baduzu, gauzak aldatu egiten dira, baina hemen modu ikaragarrian aldatzen da pentsa estropada eremua eta naturak txanda bakoitzarentzat ematen duen balditza. Txanda jokoan dela ere, 19 minutu horietan zenbat aldaketa ditugu. Pentsa, haize ufada txoro bat, nahikoa, bandera irabazteko edo galtzen. Da horra Irakoitz. Ordoa Irakoitz Etxeberria. Gaur 3 puntu. Oso ondo ari dira, ziagoetan oso ondo ari dira. Ezin zaio ezertxo ere kendu. Baina gaur, lehen biziko luzean, gaur hori egin du pekatua. Azkarregi joan zaieta. Akaixaren elastikoarekin, Irakoitz Etxeberria lidertzan. Atzetik Zurinaga eta San Juan Darrak, Ormazabal eta Endika Perez. Eta orain bai Hondarribiarrak hurbilduko dira. Eta ordubiak hain gainean ditugu. Eta horretxekin hausnarketak. Gogoratu ikusentzuleok, asteazkenean Euskal Herriko txapelketa jokatuko dela. Lekeition, itxaso zabaleko estropada, bikaina izango da hori. Eta ea, ze gertatzen deno. Batzu rotazioekin, beste batzuk helburuak aldatzen, liga iaina izango da hori. Eta ea, ze gertatzen deno. Batzu rotazioekin, beste batzuk helburuak aldatzen, liga ia espetatu. 12 puntuko errenta, Hondarribiak Urdaibainen aurren. Hor da, elastiko horia lideraren elastikoa, Joseba Munarrizentzat Hondarribiarren patroiaren. Eta astebukaera honetan, 18 mutil eta patroiak bandera lortu dute, Mikel. Horrek ere entrenatzen jarraitzeko taldeko giroari ikeragarriko auskoa ematen du. Sosa batzuk ere dagoeneko bilduak izango dituzte aurten. Hor baina nazek, bihar jaiegun eman mutilei eta mutilak azerretu. Igual, bakarra bat entrenatzera. Eta honek beste gauza bat dauka ona. Beraien artean leia, talde baitako leia esan hori, areagote egingo da. Hor kilotan pasatata, inor gutxi egongo da, treneri horretan. Inor gutxi egongo denez. Berez hor, harinadia denak, ongi aukeratuak. Hori bestea aurten ez dugu aitatu, gustora jakingo genituzke guk, datuak, treneru bakoitzeko bataz bestekoenak, baina larri bili harinenak bataz besteko Hondarribitarren izatea. Hor da! Txapela buruan, bandera eskutan, Ambilanpe banderaren 7. edizio hau, Hondarribiarren vitrinetara, Jaun Andreo, ongi etorri latza izango dute gaur, herrian, asteburuko dena irabazita. Jaun Andreo, hauxe da beraz gaurko egunak ekarri diguna, Ontzibarrura joango da orain Amunarriz eta arraunak altxatuko dituzte, eta egia esan gaur merezitako saria eramango dute etxera. Estropada harrigarria egin dute eta frogatu dute berriro, itxaso zabalean bakarrik ez. Ur lasaiagotan ere, badakitela arraunean egiten Hondarribiarrek eta zalantzaren bat baldin bat zegoen, tori, batez, bi bandera. Atzo aipatu genuen erlojupekoa hasi aurretik, askotan topikoekin funtzionatzen dugula eta Hondarribia itxasoarekin eta lortzen dugula, itxasoan ere bai, Gipuzkoako txapelketan oparian nola etorri ziren ikusgarri izan zen, eta begira, leunean bitik bi asteburu honetan. Uztailean ikaragarri oso ongi da Bilama Guadalupekoa, ekainan ere horrela xibilitzen. Helduko aldira horrela irailera? Hori arraun munduan dagoen beste galdera, Ibon? Hori da, bueno, hor bi kontu daude, batetik kontu fisikoa, eta hor berai jakingo dute prestakuntza eta nola daukaten antolatua, guk hori ez dugu kontrolatzen da ez dakigu, baina beste kontua da treneru hori arraunean teknikoki azkar dabilila. Nola itxasoan, ala errekan, eta hori etzait iruditzen aztuko zaienik arraunen egita. Garbi dago ez. Alde hortatik teknikoki helduko dute. Orain, fizikoki, bueno, urdei bai, esate baterako, azken urteetan primeran heldu da, irailera arte, eta hor Hondarribitarrek, atzo esan genuen, Hondarribitarren gauza txar bat behintzat badute, kontrarioak, asko eta zitalak, eta hori badakite. Eta beste kontrario guztiak orain egunak aukeratzen hor erasoari ekiteko. Eta urrengo erasoaldia
hortxe izango dute Hondarribiarrek Lekeition Euskadiko txapelketan. Zara Gandara, bizkor agur esateko garaia ere badugu, zure azken hausnarketa. Etzipen eta zorion aurpegiak ikusi ditugu hemen, ordezkarien armaia honetan, baina guztiaren gainetik emozioa Euskotren Ligan eta emozioa San Miguel Ligan. Eta bide batez, KE2 ligako estropada bukatu da Pasaian, Kastrok eskuratu du garaipena, eta Kastrok beraz hartu du sailkapen nagusiko lehen tokia. Besterik gabe gure ikusentzulei, datorren asteazkenean Euskadiko txapelketan gurekin bat egiteko gonbita luzatu nahi diegu hemendik. Ederki gure bagoaz txampa bizian ikusi duzu ezara. Bizkor, Ibon, indarrak hartu, asteazkenean gehiago. Asteazkenean Lekeition, gusto guztiarekin berriro ere. Eskerrik asko ikusentzuleok, ondo bizi.